Gabon pilotazale Zaldibarren gaude, Olazar txapelketaren 7. jardunaldia jokatuko da gaur eta ohikoa den legez guk gertutik jarraituko dugun jardunaldia izango da hasteko, ohikoa den legez eta astero gertatzen den moduan Kaiolan jokatuko dute bi gazte toatxuk eta ondoren binakako partida eskainiko dizuegu eta dagoeneko txapelketa aurrera doa, lanerdietan sartzetik gertu eta horren bestez gazte mailako pilotaririk onenak ikusteko geroz eta aukera handiagoa daukagu. Enrique Agirrebitia, Gabon! Gabon! Ordua aldatu digute, freskatzen ere hasi du, lehen arrazoi asko bagenituen ona pilotari gazteak ikustera etortzeko, hemendik aurrera areta gehiago. Hemendik aurrera gerua eta hobi egitorko diez, zenbat eta gerua eta hobi dutza. Esan dakoa, Kaiolan hasiko da lehenengo jaialdiko partida, Altunak eta Amianok jokatuko dute, eta ondoren eskainiko dizuegu binakakoa hasteko. Enrique, Amiano eta Altuna nor baino nor gehiago elkarrondo ezagutzen dute, ze espero duzu? Ni pentot partidu burrukatu izango dela, kasi Amiano pelotari moruen gehia ikuste dut, besti betean otxu da, eta partidu gogorra izango dela uste dut. Hortxe ikusten ditugu, bi pilotariak dagoeneko azken beroketariketak egiten, paseioa asteragoa, Gerriko Gorriz, Aitorre Amiano hariko da, Irundarra bera, eta Gerriko Urdinez Aitor Altuna, Unai Amiano, barkatu Gerriko Gorriz, eta Aitor Altuna, Tolosarra, Gerriko Urdinez. 18 urte ditu Amianok, 20 betetzear Altunak, eta ikusiko dugu, nola erantzuten duten gaurko partidan, lehia gero eta gogorragoa da, pilotariak gero eta hobeak dira, eta hemen maila eman beharra dago, Enrique. Bai, da honek zelan ondo zautzen dien, nipen ondo ingo da bela. Hortxe da, paseioa egin, gaurkoan Olazar pilotalekora etorri diren Zalei agurra egin, eta orain Leon Castilloa, Gorri, beraz, lehen sakea, gazteak Unai Amianok egingo du, eta dida batean aukeratu du pilota honek argi zuen, saskian zer zuen eta zer aukeratu behar zuen, eta hiruzpalau segunduan ja aukeratu du gustoko pilota. Esku berotzen ibildi jokatzeko pelotakin ja ikustea duk ze pelota dan. Eta gauzak argi eukitzea, aldez aurretik estrategia ere pentsatuta ekarriko dute gazte hauek, eta gauzak argi eukitzea oso garrantzitsua da azteko. Honak gauzak garbi eukibiluk ez uste honik, oin. Modu batera ikusitxe gero beste batera urten nahi zuerte ulekila, horra dano sartzen dira jokun barrun. Hortxe, Amianok aukeratu duen pilota probatzen ikusten dugu Aitorre Altuna, eta une batetik bestera hasiko da leia, hortxe da, Unai Amiano lehen zakia egitera, hartu du, lauta erdian bote eman, eta hortxe lehen zakia egin du, eskuinez hartuko da, ez da zake zitala izan, botera orain Amiano, eskerrez bostean Altuna, Amiano indartzu, sotamanoz orain dominatzera pasatu guran Altuna, boleaz Amiano, Altunak txokoan luze, eskerrez Amianok eraman, Altuna dejada egin du txokoan, oso arroa izan da, bipareta efektuarekin Amianok, tanto gorrari da jokatzen hasteko, eta hortxe hirugarren kuadroan nahi zuen egiteko aukera zuen Amianok, baina ez du asmatu bere pilotak da zuzenean txapapera. Nahi zuen egiten hasi ina bestotza ondo urte, ondo gota da zabalera, baina txapapera urtotza, eta behitzete tantu egiten juntat, eta hori ni pentot egin bidala ikesteko, hori parkatzeko morugu. Hori da, Amiano eskerra, Altuna eskuina zeratako pilotariak dira, Enrique. Ni pentot, klaro, Amiano eskerra eta teniko txuegu, eta Altuna beso gehiago eta inger gehiago dekola, eta ostantzien antzeko dira, pelota eta ez dugu alde ondurik. Hortxe, lehen sakea egiteko gertu Aitor Altunak, gustoko pilota aukeratu eta sakea egiteko gertu Tolosarra. Hartu duenek ere, Jonander Peñaren bidea jarraitu gurako du, errekidearen bidea. Hor da sakea, eskerrez, errestuan txapapera, eramateko modukoa zen, baina ez du eskua behar den moduan sartu, gerria ere ez eta... Ez dugu,
ondo urtotza, hormi jota peloti, behorrek ez da sartu peloti, ondo. Ez da jarri ondo pelotara. Ez da jarri Unai Amiano ondo pelotara, eta horren bestez, bigarren tantoa Altunarentzat. Hor da beste sake bat egiteko gertu. Kontzentratu, frontisera begiratu, eta abai hartzeko gertu. Aitor Altuna hortxe da, sake egin du. Eskuinez sartu beharko da, ez dakit nahi egindako sake izan den, kontua da errestuan bikain Amiano, boleaz Altuna, botera jarriko da Amiano indarrean, zabaleratu ondo, ezin jaso, horre Altunak eman dio galanta Amianok, abiadura eman dio eta behartu egin du Altuna azkenerako lehen tantoa, gorri. Bai, Amianon peloti emonda etorra da, Altuna junda jotera, atropello egin joa purba eta hankak aidi inda joda dut ez dut zain jarekin. Bai, horrondo zabaleratu du indarrean, eta horrek dominatzeko aukera ematen zion, Altunak ezin jaso, horren bestez, lehen tantoa gorri. Bueno, hortxe da Amiano, berriz ere sakea egiteko gertu. Hasierako sakea berak egin du, eta orain bigarren aukera izango du, hortxe da, eskerrez, oraingoa sake hobea da, lehenengo baino, eskerretik ondo atera zaio, esker paretetik Altunari ondo errestoan. Hor da, boleaz txokotik txokora, ez dio ezer egin Amianok pilotari, eta orain Altunarentzat aukera, lauan botera eskerrez luze, behartu ingo du Amiano, eraman pilotaren bila, aire sartuko da esker gantxoa edarra! Ondo jokatu du orain, Altunak lehenengo dominatu egin du, eta gero aukera izan duenean, pausu bat aurrera eman, airez jarri da esker gantxo ona, ezin eramana Amianok 3-1 Altunaren alde. Altuna kasi hobetutxoa ikustote, sake behon egiten dugu gehiago eta Inger gehitxu zero dominio gehiago egiten da, bela. Ondo joan da, hor ondo jokatutako tanto izan da. Lehenengo dominatu eta gero pilotaren bila joan, amaitzeko. Gero amaitu. Bueno, 3-1, Aitor Altuna aurretik. Hor da, sakea egiteko gertu, Amiano zazpian jarri da errestorako. Piskat aurreratu eginda, ez da sake zitale, eskuinez sartuko da Amiano, ondo errestoan, ia lauan jarri du, esker gantxo ze Altuna, eskerrez baina botera Amiano, esker sotamano ze Altunak pilota atzeratu, lauan indartzu Amiano, zabaletik moztu Altunak, baina ez du mina hondirik egin, orain botera jarriko da, luze jokatu du, Amiano botera, bi pilotariak botera, eskuinez ez du gozatu Altunak, bipare eta Amianok, zabaletik bildu eta moztu Altunak. Berriz ere zabaletik moztu eskerrez hartuko da Amiano, zer egingo du orain Altunak, nahi duen egiteko aukera, horre aukerakoa zuen, 3. kuadroan, nahi zuen egiteko aukera zuen. Uste dut txokoan luze jokatzera joan dela, baina ez du pelota behar den moduan jo, bigarren tantoa Amianorentzat. Bai, ez dugu sartu bida morun, gero eta hainbat pelotazo jota apurua kantzaute bai, luzetxo gatoago txapia. Bai, sarritan esaten den erritmo hori ez, erritmo bizian jokatzen da, pentsatzeko aukerarik ere ez du ematen kaiolak eta akatsak ekartzen ditu horrek. Bai, akatsak ekartzen ditu. Bueno, 2-3. Altuna irabazten, Amiano sakera. Hor da, 18 urteko pilotari gaztea, sakea egiteko gertu. Abai hartu, pilotaren bila joan, sakea ona da. 6-erdian ezin eskerrez hartzen ahal egin du da Altuna, baina ezin jaso lehen berdinketa, Irun Arrike. Saki izen da hori, ondo zako eta Altuna sartu du eskerra, berandutxo ez da, ezen zaurmi jota urten da benin izen da, petxora jutzitea. Meritua gorri, Amian hori meritua izan da. Bai, sake hona. Iruna marka joan. Bai, ze iruzak egin ditu lehenengoa ez da bape hona izan, bigarren hau esioagat, ja hirugarrena tantolako sake izan da. Hortxe da Amiano, este sake bat egiteko gertu, motzegi, azkenerako falta, bueno, sake egindako falta, arriskoak hartu behar dira, sakeak asko balio du, eta batzutan, motz geratzen da, eta bueno. Sakadu apur bat goitxe bera inget, goitxe bera sakaduzkero erretxe pasaun bierzetan da. Beti gora jozkero atzeruz paestan da, goitxe bera sakaduzkero, dezkaduzkero faltako erretxe luzia igaretu. Lehengoan galdetzen genion oinatze bengoetxeari labriten geunden eta sakea falta luzei batzutan, lauterdikoan orain asko ari gara ikusten hori, eta berak esaten zuen deja da botatzea modukoa dela, arriskatu egin behar dela, beste jokaldi badela, eta beti ez dela asmatzen. Hori ere, pilotaren parte dela alegia. Hori bolan da. Orain sakez egin duena tanto, Altuna izan da. Iramateko moduko izan zitekeen, baina ez du oraingoan asmatu Amianok 5-3 Altuna irabazten.
dut esango sake txarra izan denik, baina, bueno, jasotzeko modukoa bai. Bai, jasotzeko modukoa izen da, baina, klaro. Ez da, bazartaut, velozidade handizi dakarra ondino. 5-3, hortxe da, sake egiteko gertu, Aitor Altuna, ez du behar den moduan gurutzatu ondo errestoan Amiano, Altunak pilota atzeratu, eskerpaetetik ondo atera zaio, altuera eman eta pilota atzeratu Amianok, orain berak nahi duen egiteko aukera, txokoan moztu egin du, Zital jarri du hirugarren kuadroan Altunari, eskua sartu bai, baina ezin pilota jo, 4-5. Bueno, tantu hona orain Amianok egin duena. Bai, ondo moztu dugu, behorregu pentan da, miniopentu niko beto, apur bat jauziako lezkuti bera, bai, txapa nien jota, eskerreko orman behar, joteko zazoien bastartu. Ez da izan, erreza erutuko. Sakea eskerrez egiten du Amianok, baina eskuinez ere ondo moldatzen da gerora, Ba, eskuinaz. Ondo txukun ari da. Igerteako aldi ideko eskerretik eskumera, bai eskuinaz behiten da. Bueno, hortxe da, lehen ikaragarri, kostatzen zitzaien eskerrei eskuinarekin moldatzea, baina gaur egun hori aldatu egin da, Bai, oinan gaur nien pitzekin egiten ez da benak. Jai dauka. Hueko ondizeto batotza. Bueno, bigarren berdinketa hau ere Sakez, Bosna, Iruna lehen berdinketa, Bosna, bigarrena, eta apurka, barmaietara behiratu ezkero, jente aurbiltzen, eta Olazar txapelketak interesa sortzen duela berrezten ari gara gaurkoan ere, eta astez-aste, jendea gehitzen joango da Enrique, geroz eta pilotari onagoak etorriko direlako, eta horrek ere interesa piztuko duelako pilotazalearen gara. Holan izaten da, urte holan izako alapen dut. Amiano sakean, errestoan ondo Altuna, Amiano eskergantxoa bizi zabaletik, jaso egin du Altunak, nahi duen egiteko aukera txokoan utzi du Amianok, arro eraman egin du Altunak, orain atzean Amianok, eskerre sotamanoz ezin Altunak eraman izan du, aurrez ere amaitzeko aukera Amianok, baina oso tejada arroa egin du, iritsi egin da Altuna, baina ja ondorengo. Zailek arrapetu Altunak, baina hiergotza igulurungo tantu noingu nitxun nekia bai. Alegin egiten ari da, eta hori gerora nabaritu egiten dute pilotariek. Bai, holan, bizkorza marzaketan badut ino rekupero barik lehenko tantu dena faturia. Bueno, lehen aldiz, Amiano aurretik, 6-5, orain arte Altuna izan da markaioan dominatzaile. Hor da Amiano, sake egiteko gertu. Eskerrez, eskerparetaren bila, ondo errestoan Altuna, Amiano pilotaren bila, bigarren kuadroan, esker gantxoa indarrean, jaso Altunak, nahi duen egiteko aukera Amianok, botera jarri da indarrean, baina ez du behar de moduan gozatu, beste aukera bat eman dio Altunak, erdi-erdiko orain ere Amianok, ez dira gozatzen ari orain, ez bata ez bestea, eskuiz sotamanoz ematera joan da Altuna, eta gazo zuk lehen esan didazuna, aurreko tantoaren nekean abaritu du, hor dominatzeko aukera zuen, emateko aukera zuen, eta ez du pilota ondo jo. Bai, Amianok bizkortxo sakatu dut, ez da gatu arnazi hartzen da, oin jatorre deskantzetan, bai. Ez di hor errekuperatzen aurkariari. Ez da ondo rekupero ezi gerurunko tantu nigerritxako. Eta orain, batxen hartzera, Altunak neke hori nabaritu du, eta esan du, arnaz apur bat hartu behar dut, gorputzari buelta ematen utzi behar diot, eta gero jarraituko dut, eta horrelakoetan hori egin behar da, Enrique, zebestela, tanto asko galtzeko arriskua dago, Bai, lehenko moru naztie peligorosu zeten da. Bueno, Enrique, gaur ikasteak ari gara ikusten, eta esan dugu, Aitor Altuna bera, Tolosarra dela, eta Jonander Peña, onenen artean ikusi dugu, min hartu zuen arte, finalerdiak badatoz. Zapatuan Labriten, Peio Etxeberria eta Joseba Eskurdi hariko dira, eta domekan Bilbon Elordi eta Altuna. Ze pronostiko egiten duzuzuk? Ni pronostiko, oin hartien Elordi partidu gonak itut, Bilbon alanda guzti oso partidu gona jokatu ben. Nio... Betikoen alde zaude, orain ikusten duzuen joera. Nik usteot, honek figurok igerriotzela udako palitxai partidu askota jokatut oino rekupero barik ondiela askota. Arrapetu gula sorpresan da. Hori rekupero barik urteti ez da hona izaten. Behin sorpresan bai, bigarrena nekez. Bai, gorputze rekupero inbida. Bueno, sakez egin du sortzigarren tantoa, Aitor Amianok, 8-5. Hiru tantuko errenta. Elastiko korriak, herriko korria daraman pilotariaren zat. Hor da, beste sake bat egiteko gertu. Unai Amiano, Irundarra. Abai hartu.
Eskerrez pilota luze, zazpian Aitor Altuna, ondo errestoan, pilotaren bila doa Amiano, luze jokatu du bolea zor, bostean Altunak zabalera, eskuinez sartuko da Amiano, pilota atzeratu, Eskerrez Altuna, pilotaren bila joan da, eta Esker Sotabanos bipareta Amianok, orain zabalera nahita, behartzen aurkaria, jaso egindu Altunak, nahikoa egindu, nahi duen egiteko aukera Amianok, bipareta efektuarekin, dantzan ibili du alde batetik bestera eta azkenean aukera izan duenean, Eskerrez bipareta bizia efektuarekin, 9-5 tanto polita egin du Amianok. Bai, asko atakatotza Amianok, eskumada Altuna, ja. Eskumetik izan da, bai. Ez utzen di bat abesti, eta azken nipento fronto guztize pentsa dela Amiano zulora deja dingo dagoela, behiatza gaur mabizek. Bai, eta defentsan ondo ari da Altuna, baina ez da nahikoa, ez da nahikoa. Ja, berroin pizkorra ikuten bada igulatza lehenko faturi pasako dugu. Hori hainek eta lezek edarra genio. Arnaz apur bat hartu behar dela alegia. Bueno, bortxe da, sakea egiteko gertu berriz ere Unai Amiano, Eskerrez hartuko da Altuna ondo, irutardian Amiano, zabalera, nahita etengabe zabalea bilatzen aurkariaren zabala, botera orain Amiano deja da, bigarren losara egindakoa, hortxe da orain atakera pasatzeko aukera zuen Altunak, eta erdian sartu da Amiano hor txokoan usten alegindu da, ez da egin mosten alegindu den, deja dezen. Deja diaz, zulora, efektu zulora mostu dugu, txapia ikutu dut, eta arrizgain bida, arrizgain beti ondo besta urtetan. Hori da, horrengoan arrizkoak hartu ditu Amianok, eta... Ondo, zulorako efektuaz. Berez jokalde arrizkutsua zen, baina ez du asmatu. Eta 6. tantoa eta arnaz apur bat Altunaren ere. Berriz sakea berreskuratu eta partidan sartzeko eta aurkariaren gana gerturatzeko aukera izango duelako. Tolosar Gazteak, hortxe da, Aitor Altuna sakea egiteko gertu. 6-9, galtzen momentuz, Gerriko urdina daraman pilotaria. Sakea da, bebetik, ondo Amiano. Bitardian, luze bikain orain bai, ondo jokatu du, lehenengo sake ona egin du Altunak, jaso bai Amianok, baina bitardian Eskerrez jarri da Altuna eta txokotik txokora luze engainatu egin du Amiano, 7-9. Bai, Amiano bastante zabalera junto onda eta garatza buelteti oso zaila izan da. Kalde ona egin du hor Altunak, 7. tanto egiteko, 7-9, markailuan, oraindik ere Unai Amiano aurretik. Pelota zuena esaten daulan, zabalera plantin Eskerraz goitik atzera jotea horre minen dizitzen du. Behartu egiten du, hori da. Sakea Altunak, luzegi, Altunaren sakea, ez da aukera bat izango du. Zan eta esan ari garelako afizionatutan oraindik ere bigarren aukera dagoela, luze jokatu eskero, motze jokatu eskero ez, baina luze jokatu eskero bai. Eta hortxe da, sakea egiteko gertu, berriz ere Aitor Altuna. Pelotari eragin, eta badoa, sakearen bila, hor da. Eskuinez, motzan egindako sake izan da, ondo errestoan Amiano, gero esker gantxoz alegindu da, kantxaren erdian, kasu honetan zabaleratzen alegindu da, baina bere pilotaka da, Altunarena zuzenean kontrakantxara 10-7 Amiano aurretik. Bai, ez da, kantxan erdize bino zabalero, ondat, handi zabalera miniti, zulu nitsi balau, asko errezaguken, bai, zabalera jotoko leku nien ez da, bera ondoko lokote, peloti indako ondoko lokote bai, bera zabaltxun onda, zabalera. Ez da erreza, kantxaren erditik esker gantxoa tajuz egitea, ez da erreza, oraingoan Altunak aukera dauka indarrean jokatu du, ondo airez Amiano, bipareta Altunak, zabaletik bildu Amianok, eskerrez Altuna orain Amiano nahi duen egiteko aukera txokoan luze eskuinarekin, behartu egin du Altuna hau eskerrez hartu da lauterdian, baina ezin jaso, 11. Tanto agorri, 11-7, tanto ona jokatu du Aitor Amiano kasu honetan. Nominatu egin du, Enrique, eta azkenerako txokoan luze jokatuta, 11. tanto egin du. Da, bulta asko ere itzain ba. Horrek atzenien sumeu egiten dit, aneki... Bai, tanto ez, lehenengo txokora, gero zabalera, txokora, eta hori nabaritu egiten da, partidaren bigarren zatian. Partidaren bigarren zatizen hori nabaritu egiten da. Sakea egiteko gertu Unai Amiano,
hor daba. Eskerrez, esker paretaren bila, ondo atera zaio, Altunari, baina ez du eskerrezkoa ondo sartu, zuzenean beko koltsoira, 12-7. Oingo zakik ez dugu gezuntik, baina. Eramateko modukoa zen, baina... Eramateko moduko zen, baina, ez du berunda. Bueno, hortxe, bostantuko errenta orain arte izan duen handiena, Amianok. Ja, oin esaz honetan jokatzen da bizen modu nibil bostantun errenta handizera, Bueno, hortxe doa, Amiano. Beste sake bat egiteko gertu. Paretaren bila, orain ez dakit, gorputzen sartu egin zaion, edo esker paretetik txartu atera zaion, kontua kontu, baina pilota ikutu ere ez du egin, beste bat sakez gorri, 13-7. Bizepen, tonik gorputze ondo ez du jarri, gero peloti papur bat bizkorrutengoan esker gormatik eta... Eta azkenean, tanto. Berai ganera etorri zako. Gainera etorri zaio, 13-7. Zeitantuko errenta dauka Amianok. Hor da Amiano, luze jokatu du, zeiterdian, orengoan bai, ondo Altuna arrestoan. Amiano pilotaren bila esker gantxoa ondo, zabaletik jaso Altunak, zabaletik zabalera, nahiko egin du gero eskuinez. Sartzeko aukera izan du Amianok eta horre akatsa egin du, nahi zuen egiteko aukera zuen. Pilota atzeratzen ahal egin du da, baina kale egin du, oparia. Zabalera llegeu da, bai, gorputzei bueltek ez dut zaman da, jutnan morun jo daukasi aurrera peloti eta, klar, Zabalera begire aurrera jo eskero, ari buelta emon bizako Zabalera basoiz, ari buelta emon gorputzeik ez. Bildu ez, bildu egin behar da ez. Bai. Bueno, ez da ondo jarri eta kale egin du. 8-13. Altuna, sake egiteko gertu. Bai, hartu. Luze. Barruan da, ondo errestoan Amiano. Eskerrez luze Altunak, Amiano botera jarriko da. Esker gantxoa, ona, Altunarena nola behartu duen orain Amiano. Ezin jaso. 9-13. Baina tantik onena, oinguen Altunak, ondo joga dute. Bai, eta ez dagoela amore emateko, Ez, bizitu morun ero zertun ja. Nahi du zehozean, nahi du zerbait aldatu eta partidan sartu. 9-13. Altuna, sake egiteko gertu. Hortxe da. Olosar gaztea, sakea da, ondo errestoan Amiano, altuera emanez gainera, aire sartuko da Altuna, botera Amiano, luze, lauan eskerrez Altuna, kantxaren erdian, txokora bidali du Amianok, bipareta eskerrarekin Altunak, Amianok altuera eman eta pilota atzeratu, bolea sartu da Altuna, txokoan Amianok, deja da eta iritsi bai, errazantzean Altuna, baina nekatuta apurtxo bat, eskerrez, ondo iritsi da, baina gero ez du esmatu. Ondo iritsi da, baina. Gero efektu monta asko junda peloti eskerrek aldera, Amianok oso ondo motza peloti eskerrerako efektu eta... Nekearen ondorioa, kaso? Nekearen ondorioa eta efektu eta gauzesko pilo. Bueno, azkenerako, horre, bigarren kuadroan, nahi zuena edo ez dakit, bentsat aukera hona zuen, ondo iritsi delako hankak ondo erantzun diote, baina gero ezin ba pilotara ondo jarri. Baina nekatuta, apur bat beteta ikusten dugu Altuna, Egin jau, eurreko tantu inabena eta apur bat bizitza onda, baina... Kilometro gehiago egiten da bilbera, rekorridu gehiago egiten da bilbera, rekorridu gehiago egiten da... Geldi deuna gitxiak antzetan da. Bueno, bortxea, ikusleak ere bai, armaetan. Zelan ez, Reyes Azkoitiare ikusi dugu, zenbat urte pilotaren bueltan Reyes ere. Harrik zuen antzera, bizi guztia pilotaren bueltan. Bai, nik hori urte askotan ez utzot, ozak... Na urtitan beste du alde hundikuko. Bueno. Ni zozer sartxoa izango naz, baina... Biok belaunaldi berekoak, pilotari asko emandakoak, bata zein bestea. Bueno, 14-9, Unai Amiano aurretik. Zure ustez orain arteko giltzak non egon dira, zertan asmatu du gehiago Amianok, bostantuko renta izateko? Amiano ibili gehiago itzala bestiai. Hobeto mugitu du? Hobeto mugitu, bera geldizeu, bera frontoin erdizen zer hainek eta gitxin, errekorreo gitxin, eta bestie, zabalera eta zulora eta besti nekagai jartu dugu.
Bueno, hortxe, sake egiteko gertu, Aitor Unai Amiano. Ondo errestuan Altuna, Amiano nahi duen egiteko aukera, bitardian pilota atzeratu, eskerrez Altuna ondo, zer egiten du Amianok, esker gantxoa, zabaletik jasota atzeratu Altunak, pilotak adona, hor behartu eta sartu da eskerrez Amiano eta bere buruari denpora emate aldera, altuera eman gure izan dio bere pilotakadari, baina zuzenean goiko koltsoira 10 eta 14. Bai, Altuna oingo tantu bitxi, Ez dago, kantzeut izteko eta ez dago, eta rekuperoin jalapen doni apur bat. Borrokatzeko gertu dagoela legi, ez? Bai, borrokatzeko bentzete goguaz da bizitu ganea. Ez dago ezer erabakita hemen, Enrique. Ez, honin ez dago hemen. Hor da ba, Aitor Altuna. Errestuan Amiano eskerpaetetik ondo atera zaio eta ondo errestatu du, hirugarren kuadroan zer egiten duen Altunak, pilota eskerretik eskerrera. Berriz ere, aurreko tantoko antzeko jokaldia eskerrez, dominatzera pasa gure izan du, edo behintzat errez ez utzi Altunari eta hori egiteko ahalegina, altuera larrei eman dio eta kale, 11 eta 14. Altura larrei eman dio, Altuna pasatearen nahi sartu zaiten da, frontezin sartu inbida, ez da, alturi bakarrik muti, lehenko frontezin barrun sartu eta gero paso gutxik. Ez dio, errestasunik eman gura, baina horrek arriskuak ekartzen du eta kale egitea ere bai. 11 eta 14. Altuna sakea da, orain zaio... Hormi jota berutz urtotza eta ez da... Horre meritua sakatzailearena. Bai, saka hona izin duen. 12 eta 14, Enrique. Dator, ezka bizitu ina, borrat Altuna, egon da, zeitantuko errentarekin Amiano, 13 eta 7 irabazten egon da, baina orain 12 eta 14. Bitantoko errenta baino ez dauka. Hor da Altuna, sake egiteko gertu. Zabalera nahi eta, arriskuak hartu ditu. Eta arriskuak hartzen direnean, bi aukera daude. Edo kontrario ezusten harrapatu edo kale egin. Eta kasu honetan, kale egin du. Kale egin du. Baina intentzinoa, saki, Zabalera utzeta ez da. Baina sakadu intentzinoaz da Zabaleko errezara eta labur. Hori ere egin behar da, aldatu jokaldia eta kontrarioari lasai egoten ez utzi. Apur bat enredo kontraritzua. Hori da. 15 eta 12. Amianok eskertuko zuen, jaso duen oparia hori ere esan beharra dago. Nok ez, handa benien. Bai, beretzat ere neurketa zailtzen ari da eta dudabarik horrelako tantoak eskertzen dira. Luze orain Amianok. Unai berriz ere sake egiteko gertu. Bai hartu du. Eskerrez. Restuan Altuna jaso baina entregatu egin du bigarren kuadroan nahi duen egiteko aukera. Amianok zabaleratu. Behartu den du Altuna. Orain txokoan luze. Altuna ezin eskua sartu ere egin. Saketik ondo jokatu du Amianok lehenengo zabaleratu. Behartu egin du Altuna eta gero luze txokoan 16 eta 12. Luze eta emon da junda pelotia. Altuna izan aileu ina, aileu da momentuen peloti txist aurrera eskaputzen. Horre boleaz eta indarra ematen dio Amianok. Bai, emon da. Bizi. Hor, zelan... Bai, eskua sartzeko aukerarik ere ez dio eman. Ez dio eman, pentako morun onda, harrapu da bela, bai ez. Joteko momentuen txist peloti aurrera, emon da jundalako. Unai Amiano, sake egiteko gertu, lautantuko errenta dauka, erdi-erdiko sakea, errestoan Altuna. Eskuinen sartuko da, laugarren kuadroan, Zabaletik Amiano txokoan, gozatu barikoa Altunak, orain beste aukera bat izango du boleaz, txokoan, Amiano hirugarren kuadroan, eskerpaetetik ondo atera zaio pilota, zer egiten duen Altunak, luze txokoan, indarrean orain Amiano, sotamanoz, eskuinez ondo Altuna, indarrean berriz ere Amiano, bolea, sekulako violentzia ematen dio, bolea sartzen den bakoitzan, bizi jotzen du pilota, oraingoan ere, behartu egin du Altuna, 17 eta 12. Peloti tiri joguin bez, Zabalien peloti... Abiaduria ez da. Bai, horre gorputz eta anima ematen dio eta erritmo aldatzen du, tantoren erritmo aldatzen du. Da atropillo. Bai, 17 eta 12, hortxe ikusten dugu Morgaitxe berria, Aimar. Astero hau ere fijo bada hemen. Bai, jundan urte bilen egin buelta iban bedorrepeta lehen gurtine azpi txapeldun, durgun txapeldun urte ban da, Bidea ikasita, Enrique. Da gero... Claro, lagun epe bai jokatzen, Aimar honekin ibide da ointzu arte jokatzen, da, claro. Bai, denak bere belaunaldikoak, ez? Bai, belaunaldikoak eta lagunek eta zeututa. Bueno, bortxe.
17 eta 12 berriz ere atxeden hartzen, bostantu korrenta berriz ere Amianok, gerturatu da, 12 eta 14koarekin Altuna, horre Zabalera egin du sakea, eta horri eskerrak hartu da arnaz apur bat Amianok berriz, Bai, hartu da. Arriskatzea erabaki du Altunak eta, barrizkoak hartzen direnean, esan dugu. Ontxe oino partidu garbizta ikusten alde batera. Edo zer gerta daitekela oraindik ere, ez? Edo zer gerta daitekela. 17 eta 12 momentuz, errenta polita hori bai, Unai Amianok duena, baina hemen ez dago ezer erabakita. Hor da. Sakea egiteko gertu. Unai Amiano. Abai hartu. Pilotaren bila joan. Eta eskerrez. Luze kasu honetan. Zazpitik eskuinez. Altunak. Hor bai, hor kale hori oparitxoa da. Ezerret zeukan sakea zen. Emateko aukera zeukan. Eta ez du pilota ondo jo. 18 eta 12. Gorri. Ez dut zentzine eskuen eskapo bitza. Bai, horre pentsatzeko aukera izan du, pilotara jartzeko aukera ere bai. Baina ez da ondo jarri, ez du pilota gauna jo. Zeitan du gorren eta berriz ere orain arte izan duena handiena, alderik handiena Amianok. Egin du nahi eta Zabalera honek ere, eta honek ere kale, honek ere, ez usten harrapatu gure izan du horkaria, Zabaletik Zabalera jokatuta, eta falta, 13 eta 18. Bai, bizekin jabe, erregalu gana, iguli opari bana, bata beste ditu inen parranduz. Bai, hau ere sakia zen bestela, baina... Bai, saki izan, baina, urrungo tantuntako eta bilurra probat emongo zan, ez da ongoan, seguru atzin gildi. Orain Aitor Altunak baliatzen duen hasierako jokaldi hau, hor da, sakea gurutzatua, eskerrez jaso Amianok, boleaz sartuko Altuna hor, trabapur bat ere egin dio, geldi geratu da, baina trabapur bat eta gero ematzeko aukera zuen, hirugarren kuadroan, opari lartxo aukeran Altunak. Bai, oingu opari ja. Eta horrela partia irabaztean nekeza da, ezinezkoa ez da, baina nekeza da. Nekeza. 19 eta 13. Trabapur bat egin dio, Altuna baina geldi geratu da, berak etzekien nondik etorriko zen Amiano, eta ondo egin du geldik geratuta. Amiano sakera! Eskerrez, jaso Altuna nahiko egin du, Amiano nahi duen egiteko aukera, boleaz, luze, eskerrez Altuna, pilotaren bila doa Amiano, eskergantxoa Zabalera, bildu egin du Altunak, lauan, eskerrez Altunak, Amianok jaso, Altuna nahi duen egiteko aukera, txokoan ondo moztutako izan da, ezin jaso horre biterdian esker paretean sartu zaio Amian hori eskua sartu, baina ezin jaso 14 eta 19. Erutiaz besta konforma, Zabalera jugaditxia intenteu dute, claro, eruti nekudan lekuen Zabalera jugaditxia. Dejada egiten alegin du da, ezta? Dejada egiten alegin du da, eta... Eruti nekudan lekuen jugaditxia peligrosu zetu. Kontra zuan jokatu gura izan du, eta kasu honetan etzai ondo atera. 14 eta 19, oraindik ere Amiano irabazten Altunaren kontra. Hor da, Aitor. Kuñez, sakea da. Jaso egin du Amiano, txokoan dejada bikaina, bizia, azkarra, eta esker parete ikutu denean lurrera erodi da pilota, tanto bikaina kasu honetan Altunak 15 eta 19. Bai, onino partidu erosin lekuta julike. Beti hobeto Amian ondako, bai... Hortxe ikusi dugu, sakea ona izan da, eta gero bigarren jokaldean horre bian, txokoan dejada ere efektuarekin ona. Oso ondo. Lautantu profesionaletan aldetxu zen da, afazina dutan alde gitxia da, lautantu alde izta ezerre. Hortxe da, sakea egiteko gertu Altuna. Ezkerre sartuko da Amiano, sakez egin du hor seiterdian sartu da, baina ezin eraman. Sake ona, Injertuta. 16 eta 19 gerturatzen berriz ere Altuna. Zan dugu lehen, bitantura jarri dela, zeitantuko desabantaia izan ostean, 12 eta 14. Orain ere, bigarren ez zeitantu atzetik egon da, 18 eta 12, baina 16 eta 19. Harrik egizan digu moduan, hemen pronostiko garbirik ez dago. Aitaren batean aldatzen direlako gauzak, eta buruz buru gehiago. Buruz gehiago. Bortxe da, sakea egiteko gertu.
Aitor Altuna galtzen momentu Semenetzi eta hori bai, akatsasko egiteko tarterik ez dugu ja, asmatu egin behar du. Errestuan zer egiten duen, luze, indarrean, Amiano jaso, botera jarriko da iruan nahi duen egiteko aukera txokoan deja da, ona da, jaso Amiano, orain ez du asmatu hor ezkerre sarterako orduan, Amianok eskuinez bildu eta gaizto jarri, ai ama, beste opari bat, hirugarren kuadroan, nahi duen egiteko aukera izan du, behin baino gehiagotan tantoan zehar, berak dominatu du, azkenan entregatu egin du eta gero oparia. Ez dau jakin, peloti hormi jo eta aurretik, ala gero esku sartut, lehenengo aurretik moru jundan, eta gero jota gero, eta gaur galdu dugu peloti entradita bizi. Aukeran, Altuna opari larre egiten, aukeran. Bai. Bueno, 36, Unai Amiano, garaipenetik gertu bitantora. Azkar doan neurketa, 33 minutu, lehian hasi direnetik, Amiano eta Altuna. Amiano sake egin du, ezkerrez bildu ondo errestoan Altuna, hor boleaz indartzu Amiano, dominatzen ari da, gero ez du asmatu, eta luzegi, beste aukera hon bat zuen bit erdian, ezkerrez pilota atzeratzen ahal egin du da, baina larri gozatu du, eta luze joan zaio. Pasau ingurixen dut, pasau eta garatzok erretxe sartzen da. Bai, berez jokalde ondo egindakoa zen, ondo pentsatutakoa zen, eta aukera zuen horretarako, baina sartu egin behar. Bueno, 21. Gertu dauka, tantu bakar batera, Unai Amianok garaipena, 21-16. Txaloak, irungo semearentzat, azken sake egin du. Motzean, eta azkenerako, falta 17. Motzegi. Bueno, bigarren falta, sakez. Azken aukera bat izango du, Altunak. Atzera goine segidun bier, lehena... Orain ja, bostantu errenkadan egin behar ditu. Garaipena eskuratu gura baldin badu. Hor da sake egiteko gertu, Aitor Altuna. 17 eta 21 ari da galtzen. Eskuinez sakea da, eta tanto, ezker paretetik indartzu atera zaio, bizi atera zaio pilota Amian hori ezin jaso, 18 eta 21. Ondo bide da Amiano sakar restetan, ez dut sake asko sartu, baina duen ez da. Bai, eta hori, bizia zen, ondo jotakoa eta indartzu eta... Ezkerko hormi jo da... Bai, bizi atera da, segurako txisparekin atera da, bai. 18 eta 21. Ja ba. Altunaren sakea. Ezkerrez ondo errestuan Amiano, eskuinez orain, dominatzera pasatzeko aukera, eta azkenerako tanto hor behartuta sartu da Altuna, eta azkenerako garaipena eskuratu du Unai Amianok, 22 eta 18 lortu du garaipena, ia partida guztian zehar, Enrique aurretik joan da, 1 eta 5 egonda neurketa, baina hortik aurrera nagusi izan da markaioan Amiano, eta azkenean lautantuko errentarekin irabazi. Partidu guztiak egon dugu horretik bera, bera izan da... beti bentakiaz jokatzen izan da bena. Bai, alaxe da bai. Azkenien ala namaitu du. Ja ba, une batetik bestera, Unai Amiano gurean izateko moduan daukagun, hor ikusten dugu bere botilloekin berbetan, baina une batetik bestera gurean izango dugu Unai, ea zer kontatzen dugun, gaurko irabazleak, mentxe dugu Unai Amiano gaztea, ea ze sentipen utzi dion gaurko neurketak. Unai Amiano, Gabon eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, 22-18 irabazi duzu neurketa, gustora egindako lanarekin? Bueno, emaitzatik bai gustoa, azkenen partida irabaztea zen helburua, baina jokukinta nahiko disgustoa ez, baina pozik ez behintzat. Markaioan, 3-nakoa, 5-nakoa, baina gerola aurretik joan zara, alde politekin, zeitanduko errentak ere izan dituzte birritan, baina gerturatu egin zaizuen momentu batzutan Altuna eta ez dakit, nola sentitu zaren momentu horietan? Bai, hasieran gaizkidez gai hasi erritma hondikin, baina bitako inorrek etzun asmatzen eta arratxa etzun hartzen, eta geho nik uste hor pixka tobetxo ibili naizela, baina bukeraldeare oparin bat, eta geho berri zurbildu, baina bueno.
usta, bai. Bai, horra aire sartzen zinenean eta behartu egiten zen nuen, aurkaria. Bai, hasian geixo, gero, hainun asko asmatzen uste tentsioatik eta pelota ez ziren sartzen, eta pixka konfiantza falta, baina bai, ondo. Bueno, kontua kontu, aurrera jarraitzen duzu, prestigio handiko txapelketa batean, eta hori garrantzitsua izango da, ez? Bai, hori gaurko bena eta helburua ere bai izan, hasi que gusta. Bueno, gozatu garaipenarekin eta aurrerantzean ere izango dugu elkarren berri, zorionak. Vale, esker asko. Bueno, hauetxek pilotari gaztearen esanak, ez da, Enrique oso gustora geratu egin duen lanarekin, edo ez behintzat ez du azebete bere partidak, baina hemen garaipena 22 iristea da garrantzitsuena eta hori lortu du behintzat. Bai, 22 lortu dut, hortik aldetik posik onda, joku, justu nabilen indadanak ondo urtetik ez da erreza. Bueno, lehen partida lauterdikoa kontatu dizuegu, orain binakakoa etorriko da, Ander Murua eta Arkaitz eskuz hariko dira alde batetik, Aingeru de la Fuente eta Jon Laskozen kontra, dagoeneko lau pilotariak beroketarik egiten hasi dira, eta gazte doatxo hauek prestatzen diren bitartean, guk atzera egin behar dugu denboran, eta 1900 eta 95-ko finalak gogoratu behar dugu, eta seguru orduko protagonistak ere ondo ezagutzen dituzuela zuek. Batetik Jorge Ianniz eta Oier Zeharra, eta bestetik Asier Olaizola eta Unai Apestegia. Ikusteko izan zen finalura. Gozatu! Gerriko Gorriz, Jorge Ianniz eta Oier Zeharra, eta Gerriko Urdinez, Asier Olaizola eta Unai Apestegia. Favorito nabarmenak gainera, Urdinak, Olaizola eta Apestegia. Garaipena bereientzat izan zen, baina galtzabete lan izan zuten atzoko txapela bereganatzeko. Partiduko lehendabiziko tantua Urdinak egin zuten, Asier Olaizolak indartsu jotako pelotakada bat aprobetxatuz. Berak eta Apestegiak final aurreko partidua, Apestetxea eta Almandoz Naparren kontra irabazi zuten, 22 eta 14 izan zen, final aurreko partidu horretako emaitza. Erosoagoa izan zen, Janizek eta Zeharrak lortutako garaipena. Urien eta Eneko Galartza 7an geratu ziren. Jorge Ianniz ez da beste hirurak bezain ezaguna, 27 urte dituen arren. Lizarratik 8 kilometrora dagoen herriska batekoa da. Arizalakoa. Finalera iritsi zen eta azkeneko partiduan ere erakutsi zuen hauen kontra jokatzeko gauza dela. Oso sake ona du eta gero peloteoan ez da kokiltzen den horietakoa. Ezker eskubi edozein posturatan sartzen da pelotari hau. Ianniz eta Zeharra 8 eta 2 aurretik eta jendea ozabalik, besteak jotzen baizituzten favorito. Iannizek berak zabaldu zuen pelota hori, ez zuen kontrakantxatik Olaizolak jasotzerik izan. 9 eta 2. Oier Zeharra galdakaotarra oso partidu ona burutzen ari zen eta etzekiten tantoan sartu. Peloteoan dominatu Apestegiak eta Olaizolak dominatzen zuten, baina pelota galdu eurek galtzen zuten geroxeago. Goizuetako aurrelariak airez sartutako pelotetan utsegin zuen eta bere atzelariak ere ezin zion partiduari neurririk hartu. Bai, erdi gotze hasi naiz ere bai, baina enitzen kolokatzen, gero bido hiru bota dizkutu goranik. Gero Olaizolak ere nola goratik etortzen zen pelota saiatu da aire sartzera eta faiaten ditu. Eta gero bote hasi gera eta bote pasionien irabazi egin du. Halaxe gertatu zen, ikuskizuna ematen zaila zela ikusi eta nahiago izan zuten tantoaren bila atzean jo eta su aritu. Asier Olaizolaren pelotakada bildurgarriek tantu bat baino gehiago eman zien Urdinei. 12 eta 8, sake gaiztoa zijoan eta Janizek sartu behar izan zuen. Aidez, baina urrengoa, errebotean ipini zuen Goizuetarrak. Handik ezinezkoa zen Zeharrak pelota hori frontisera ekartzea. Nola Olaizolak ala Apestegiak, motorrak berotu egin zituzten eta peloteoan garbi hasi ziren dominatzen. Airez hasieran etzen ondo ibili Olaizola eta gero ez zuen ausardiarik izan sarritan sartzeko. Laugarren kuadroan harrapatutako ezkerkada horrek berriro errebotetik oso gertu eduki zuen Zeharra. Ezin galdakaokoak pelota hori txaparen gainera eraman.
Partiduko aurreneko berdinketa binako izan zen eta bigarrena 12koa. Nola nahi ez pentsa partidua hor amaitu zenik. Askoz ere lan gehiago egin behar izan zuten Olaizolak eta Apeztegiak partidua irabazteko. Ez zuten Janizek eta Zeharrak nola nahi amore eman nahi. Urdinen taktika Zeharrari pelota atzeratzea eta baztertzea izan zen. Bai, bueno, ni joan nahi alden guztia arrimatzera, entregatzen zuen gero atxerrek aurretik mine egiteko. Gero arrimatu du asko, pelota batzu faiatu egin ditu eta tantotzu galdu ditu eta horrela irabazi du. Partidua etzen ordea azkenera arte erabaki. Oso urrutitik etorri ziren Olaizola eta Apeztegia, baina berdindu eta gero berriro nagusitasuna gorriek hartu zuten markagailuan. Zeharraren pelotakada horrek zazpian egin zuen pote eta Apeztegiak errebotetik ez zuen txaparen gainera eraman. Artean inork ez zekien garaipena nortzurentzat izango zen. 14 eta 12 Janiz eta Zeharra aurretik. Arizalako aurrelariaren sakea ongi jaso zuen Apeztegiak, Zeharrak berriro atzera. Oso pelota gutxi egin zuen Galdakaokoak eta ezker eskubi ongi eritu zen nahiz eta orain ikusi dugun pelota hori ezker hormara itxatxirik zijoan eta ezin izan zuen gora jaso. Sakea izan zen Janizen arma onenetakoa. Ezkerrez gero pelota zabaldu eta Olaizolak huts. Azkeneko txapelkitetan egin duen paper bikainari esker, Asier Olaizola lehen baino ezagunagoa da, etorkizun handia ikusten dio pelotazaleak goizuetakoari, baina oraindik gauza asko ikasi behar ditu. Bere tantorik onena, ezkerrez egindako dejada 18 eta 15, oraindik garaipena urruti zuten favoritoek. Oier Zeharrak entregatutako pelota horri ez zion Olaizolak minik egin, baina hala ere, tanto izan zen urdinentzat. Ordu arte egin ez zituen bi huts, bata bestearen atzetik egin zituen Jorge Janizek. 18, saskitik ateratako pelota astun batek lagundu egin zien Olaizola eta Apeztegiari, baina goizuetakoak berriro kolokan ipini zuen txapela. Aukerako pelota zuen errebotera bidaltzeko, dejada bat egiten saiatu zen zabalean, eta 19 berdinketa lortu zuten gorriek. 20 Sakez Janizek. 20 eta 19 gorriak aurretik. Asier Olaizola ezkerreko hormaren bila eta lortu zuen bere helburua. Ez baitzuen Zeharrak pelota hori jaso. 20 bi tanto behar zituen garaipena lortu nahi zuenak. Zeharra tantoa dominatu nahian, aurrean utzi zion pelota Apeztegiak Janizi, baina Arizalakoak ez zuen aidez asmatu, 21 eta 20 aurreratu ziren Olaizola eta Apeztegia. Aurtizekoak pelota batzuk galdu zituela aitortu zuen lehendabiziko zatian, baina bigarrenean ongi aritu zen pelotan. Partiduko azkeneko pelotaka da Olaizolarena. Ezkerrez, Oier Zeharrak ezin izan zuen gora jaso. Txalo zagurtu zituen jendeak pelotariak, 61 minutuko iraupena izan zuen partiduak, tantu honak eta emozioa azken momentura arte. Ezin zaio txapelketa garrantzitsu baten finalari gehiago eskatu. Janizek eta Zeharrak eskura izan arren garaipena ez zuten egindako lana borobildu. Asier Olaizola eta Unai Apeztegiarentzat emankorra izan zen 1985 urtea. Txapelketa mordoa irabazi zuten eta jaio berria den urtean bertin jarraituzkero ez dute afizionatu mailan denbora asko jarraituko. 20 urte dituzte eta pelotan asko egin dezakete. Gure hamburgesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburgesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Gabon, berriz ere Zaldibartik, Olazar pilotalekutik, Olazar txapelketako 35. ekitaldia ari da jokatzen aurten 7. jardunaldian gaude eta Kaiolako partida kontatu ondoren, orain binakakoari erreparatuko diogu, Enrique, Ander Murua eta Arkaitz Eskusa hariko dira Gerriko Gorriz eta Ingeru de la Fuente eta Jon Laskoz Gerriko Urdinez. Trazartzen diozu, neurketari. Bueno, De La Fuentezek eta Lazkozek atzeneko partidu oso ona jokatu den hemen. Jentie atzen intente txaloka agurtu bazen da oso ona iben. Bai, besti Eskuza ondo biltzan hemen, da Murua, ez dakit zelan ongo da jokuen, hori Murua lesionetu onda, lezonero, hormi jota erota, gitxi jokatute dut, ez dakit zelan Murua ondo bat apur bat kasi gorrezen aldea. Bai, ez dakit, zelan partidu gogorra esengo gala pentonik urba. Bueno, hortxe, epaiek dagoeneko, agindu di lau pilotari lerrokatzeko, eta une batetik bestera ingo dute paseioa, Olazar txapelketan jokatzen duten pilotari guztiak. Dira, gertutik jarraitu beharrekoak, baina txoritxo batek esan dit, Arkaitz Eskusa dela, bueno, ez dakit, benetan lupaz jarraitu beharrekoa oso atzelari interesantea, omen da. Bai, oso ondo abile gazti eta mutila hundiz eta emoten dugu gora juteko moduko pelota ez dela. 17 urte ditu, aurki 18 urte beteko ditu, Laudioko semeak eta esandakoa. Bueno, gertutik jarraitu beharreko pilotarietako bat. Bueno, Leon Castilloak Gorri, beraz Muruak, Bergararrak eta Eskusak, Laudiotarrak ingo dute lehen sakea, pilota probatzen ari dira, bien bitartan ultrauska bat hartu dute De La Fuentek eta Laskozek. Azken aginduak jaso ere bai. Nafarrak dira, De La Fuente eta Laskoz. Eta Gerriko Gorriz hariko direnak esandakoa aurrelaria Bergarakoa eta atzelaria Laudiokoa. Bueno, hortxe, gustoko pilota aukeratu eta lehian hasteko gertu. Probatzen ari dira, Gorriek aukeratutako pilota urdinak. Bueno. Beraz, apur bat Gorri ikusten duzu, Enrique, baina pronostiko garbiri barik. Bai, pronostiko jakin gau erotxoa, genti zelan dauen. Kinelen bidez, hori da. Zelan, bai horrek ez dago, esan gure zeinekide baziko dauen, genti alde bat eron arren besti bide bazten da inoz. Bueno, baina ona etortzen den pilota zalea aditua da, asko daki. Bai, ize gehiena gaztero dauzenak, eta hemen bakarrik ez, gero maila bitzen mongo di, eta beste leku batzutan behait, segitzen da gana pelotia. Batzuk ez, batzuk, berta, haintxe bakarrik ikusten da gana urdin, mordo bat leku eskota da bitzenak. Bueno, hortxe da, pilota probatu ostean, neurketa astera doa, 10:28 minutu, zuzenean ari gara gu kontatzen, Olazar txapelketako 7. jardunaldiak ematen duena, eta gogoratu, lauterdi barruan, Amianok 22 eta 18 hartu dela mendean altuna, beraz aurrera egin du, Amianok eta orain binakakoa hasiko da. Lehen sakea, Ander Muruak egingo du. Hor da Bergararra. Eskuinez, pilota atzeratu. Leheratzi terditik, ondo errestoan Laskoz. Murua eskuinez hartuko da, bizi pilota atzeratu. 8an Laskoz. Eskuza, Zabaletik. Eta behar den moduan jarri, ala ere bostean jarri du pilota. Murua pilotaren bila, txokoan luze. Defentsa lanean De La Fuente. Eskuzarentzat aukera ona. Lauterditik pilota atzeratu, 9an Laskoz. Eskuinez, pixu hartu du pilotak, eramateko modukoa zen eskuinez, baina ezin bat eta huts Gorri. Bai, hor behatzen jarri, amarrin pixu hartzen du pilotik eta ondoa sartu duzik, afezinen entzat eta non buena ikia, ez da errezatxetan. Hor eskua ondo sartu da eta gerria ere bai, ez? Bai, eskua eta garrezet dauntzin piloti jai, hori pentsau zarren eurrin joten da. Bueno, hortxe, lehen tantuak Gorri, Muruak eta Eskuzak egin dute. Dermurua, sake egiteko gertu. Abai hartu.
Eskuinez, sakea, barruan da, eskerrez, sakea da, ezin errestuan bederatzean eskerrez sartu da Laskoz, baina benetan sake zitala zen, 2 eta huts gorriak aurretik. Eta Kinelak zer dio, gorrien aldeko joera. 162ak gorri, 138ak urdin, beraz katedra muruaren eta eskuzaren alde dago. Bai, katedra. Neurketa hasi berritan behintzat bai. Bai, gero ikusi behar. Gero ikusi egin behar. Hori frontoien bi gulpa ez da. Apostu ekin, makina gulta emoten da. Bai, duda barik. Ez du beti katedrak aukeratzen duen bikoteak irabazten. Ez da inundik inora ere. Zorionez gainera. Bueno, bortxe da, sake egiteko gertu, murua, sake zitala izan da aurrekoa, Eskuin Sotamanoz orain ondo, De La Fuente, eskerrez pilota atzeratu muruak. Bosterdian, Laskozek, eskerrez, ez du behar demoduan gozatu, lauan jarriko da, botera, murua, ea zazpitik zer egiten duen, pilota, altuera emanez, atzeratu. Laskozek, hor da eskuza, eskuinez, beso luze ditu eskuzak, Muti luzea da eta besoak ere alako xeak ditu. Besu bakarrik ez gorputza ere bai. Gorputza ere bai. Bueno, zazpian, Laskoz, Zabaletik murua. Pilota atzeratuz, atzean kargatuz, zazpitik Laskoz. Ea eskuza zer egiten duen, bostetik ematera joan da, ez da behar moduan jarri, baina ala pilota sortzira. Altuera emanez, ondo Laskoz, pilota kendu egin dio. Muruari, eman dio orain galanta eskerrez eskuzak, ondo Laskoz. Lana pilatu behar zeio, Laskozi, alako martxan. Atzan kargatzen ari da gorriak, lehen tanto hauetan bentzat. Bai, ibiltzen ez da, geldi dute leku batera horretara gehiago agunteten da. Txarrazen da, alde batera eta bestera ibiltzen da. Eskerrez murua erasora pasatu da, Zabaletik jaso De La Fuentek, murua pilotaren bila, esker gantxoa, ona da. Zabalean zegoen murua eta bildu egin du, bolea sartuko da Laskoz. Entregatu egin du, De La Fuente botera jarriko da, hor bote okerra egin dio, ala ere pilota atzeratzeko kapaz izan da, zazpitik eskuzak jaso, Laskozentzat aukera orain emateko aukera, bostetik pilota atzeratu, airez atzelari lagunduaz murua, eskuin Sotamanoa, De La Fuente orain eskerrez pilota zabaleratu, murua behartuz, honek pilota atzeratu egin du, tantu gorra ari gara ikusten Enrique, eskergantxoa muruak, Zabaletik bildu De La Fuentek, eskerrez eskuzak pilota atzeratu, Laskoz, Zabaletik, zazpitik, ondo bildu du, eskerrez hartuko da eskuza, pilotari altuera eman eta atzeratu, zazpian. Txokoan utzi du orain muruak, eskerrez pilota atzeratu. De La Fuentek eskerrez eskuzak. Gorriak dominatu guran. Laskoz. Ea eskuzak zer egiten duen, lautardian, eskuinez pilota sartu. De La Fuente aire sartu da, defentsako jokaldia da, motzu egin du muruak, txapagainekoa ondo bildu du. De La Fuentek. Zazpitik eskuzak eraman, pilotaren bila doa De La Fuente, eskergantxoa indarrean, Zabalean zain murua jaso, pasatzen dut De La Fuentek, Laskoz, eskuinez ondo eskuza behartu, zazpitardian atzerak etorri da, azkenean barruan da, bostean Laskoz. Ea zazpitik zer egiten duen eskuzak, eskuinez, aire sartuko da De La Fuente, erasoan, boleaz, orain txokoan murua behartuz, honek jaso, nahi duen egiteko aukera De La Fuentek, eskerrez pilota atzeratu, airez, boleaz, ondo Laskoz, botera jarriko da ba, De La Fuente txokoan deja da, jaso, bere burua lurrera botaz. Muruak, Laskozek justu baina txapainan, eskerrez txokoan, eharrazen ba, De La Fuenteren ahalegina, txokoan eskerrez murua engainatzen ahalegindu da, baina bere eskerka da, eskergantxo zein gura zuen jokaldia, zuzenean txapara, 3 eta huts. Bai, tantu dominetan bestieketan, horagarrizketan da, nien bezarretzen galdu. Tantu hona jabe, Gogorra izan da, Bai, oso tantu gogorra eta ondo defendi dute. Baina, atze duzke datorla holan eskari sartute zuluen dejadi iteko dirleku zaila. Behartuta zaudenean, arriskoak hartu behar dira, hori da kontua eta oraingoan ere. Nik ez dut esango txarto botatako izan denik, baina... txarto botatako ez, baina arriskatu egin behar. Arriskatu egin behar. Bueno, 3 eta huts, gorriak aurretik, murua eta eskuza aurretik. Sakera ander murua, bebetik sakea da, eskerparetean zazpian sartu egingo zaio Laskozi ezin jaso, sakea zen, 4 eta huts. Bai, saki, ondo sakaute, laburrien, da, ibiterrezen botin zazpizen bastartu dago, eta sak estantu indi. Bigarren sake izan da muruaren zat, eta
hau motzan ateratakoa eta aurrez luze ateratakoa, baina biak ezkerpaetan sartu dira eta sakeak izan dira biak ala biak. Aurrelariaren meritua, aurrelari gorriaren meritua dudabarik. 4-huts. Bueno, momentuz katedra asmatzen ari da. Enrique, 4-huts ari dirako irabazten gorriak. Murua sakera. Orain luzago jokatu du, bederatzean ondo errestoan, bikain Laskoz. 6an, eskuza, pilotari emanez, bederatzira, eskuinareskin, Laskoz, orain botera jarriko da Murua. 8an Laskoz, Muruaren aukera, esker gantxoa, Zabalera, De La Fuentek txokoan moztu, eskuza, eskerrez, pilota atzeratuz. 8an Laskoz, eta ez dakit, eskapa izan den, botatako izan da. Botatako izan da, orduan bikain izan da, txokoan Berak dudan leku estotza urten, bai, botatakoa. Bueno, 5-huts. Ondo ikusten da, hainbeste denporan erdi geldion da Murua gogotzut hor da. Gogotzut horti normala da, hainbeste denporan deskantzut hon eskero, baina... Bueno, horre jokalde aldatu egin du, txokoan egin du, eta ondo atera zaio, 5-huts. Arnaz apur bat hartu gura dute urdinek. Zapatietan urpixka bat ere bota bai, hobeto eusteko zapatiak frontoian. Hori ere... Hori generalin euskizaz da, fronto zabaletan da, zementoskuetan da jeten da, baina. Honetan... Ondo pasauta daude. Honetan zeretan, ja zapatilien fallu gehiago da uste honik frontoien hau. Hola, bortxe da. Ondo Sotamanoz De La Fuente, eskuzak pilota atzeratu, 8tik Laskoz. Eskuinez, 7an eskuza, behar den moduan gozatu, 4an jarriko dalai, De La Fuente matera joan da, baina ez du gozatu 6-huts. Luzetxo, laute erdi inguru nukitu benkak eta hortik mozteko zulera luze gatzen da. Segun zeinen dako, Hori da. Zeinen dako, batzuk... Hortik ere garrote. Hortik garroti mototzeko, afizinen mailan da bintzen normalien bastante guti. Baina berak ere ikusiko du, pixkat atzera egin behar duela laguntzeko, bestela dominatuta dagoela Laskoz eta denaren premia ez, gaurkoan. 6-huts. Bai. Enrique, bueno, kolore gorria momentuz, neurketak. Ander Murua, sake egiteko gertu. Eskuinez, altura emanez. Barruan da, eskerrez Laskoz, ondo errestoan, eskerrez. Nahi duen egiteko aukera eskuzak, 5tik, pilota atzeratu, erosoari da jokatzen eskuza, momentuz behintzat. Orain zer egiten duen Muruak ez du gurutzatu, eskerrez indarrean De La Fuente, Sotamanoz Muruak, eskuzarentzat aukerakoa lauterditik, ez du behar demodan gozatu, eskuin Sotamanoz bikain orain, De La Fuente boleaz ondo eskuza, ea Laskoz zer egiten duen, apurba sartu egin zaio gorputzean, eskerrez pilota atzeratu gura duena Murua, eskuzarentzat aukera, eskerrez pilota atzeratu. 8an Laskoz. Erasora bikain, jaso De La Fuentek, nahi duen egiteko aukera. Muruak pilota atzeratu, eskerrez bikain defentsan Laskoz. Ea zer egiten duen Muruak orain, botera. Atzelaria behartuaz, bederatzean Laskoz zain, bikain urdinak defentsan. Ea zer egiten duen orain, esker gantxoz bigarren kuadroan aukerakoa zuen hau ere. Muruak aurrez egin duen erremate baino errezago izango zen seguruenik, baina ez du asmatu lehen tantoa urdin, 1-6. 1-6, ondo junda, ondo gota onda, bai, klaro, azpitxora, betxora bota dut. Eta urdinek sufritzen jakin dute, Bai, urdinek bierrako dauz, urdinek ez dauz iztera. Bueno, bortxe saskira joan dira, euren gustoko pilota aukeratzera, bien bitartean, gorriak arnaz apur bat hartzen, ezin zaio zer aurpegiratu Muruari, egin behar zuena egin du, eta kasu honetan, ez du asmatu. Murua normala izan da. Arrizgatu apur bat egin bidaz, ostantzen sekulitzatik ezan. Hori da, eta afizionatu maila bestak beste ikasteko ere badago. Ez da igula profesionaletan lehenengo mailak ikusi, afizionak ikusi. Eta hemen akatsak, afizionautan egitea hobeto, profesionaletan egitea baino, ez? Bueno, hau ikasteko bidi da. Hori da. Horren arira, askotan aipatzen da, Iker Larrazabalek, nola ia afizionatutan jokatu barik pasatu zuen profesionaletara, eta horrein ari den ikasten gauza batzuk, eta... jokatu iban, Gutxi baina, ez? Ba, gutxi, gutxi, zemat, 18 urtea zero debutu iban. 17 urtea jokatuan hemen Alberdi bigarren kontra finala, bitxek 17 urtea.
Hemen 17 urte, Leuterdi barrun finala jokatzeko. Zer jakin behar da, ezta? Bai, zozer dauki bida, golpi, ero pelotari izan, ero... Lehenkoan ikusi genuen Labriten eta erakustaldia eman zuen. Bai, Larrazabal gazteak. Ibilten asko ina frontoin. Afezin jauten etzan ibilten, torpi izan da, bete dena, baina injau, ikesi dau. Ikesten doi da, Unai Alberdi aipatuta ez, Unai Alberdi ere lesio larri batekin dago orain, belauneko lesio larri batekin, honek ere, buelta ematen dion eta zezerakulako agerraldia egin zuen profesionaletan, itxura oso ona monez. Bona bortxe da. Beste tantu bat jokoan, Airez Eskuzak. Bost erdian, Laskosek atzeratu, Eskuza, nahi duen egiteko aukera zazpitik. Atzeratu. Laskos. Eskuzari bizkarra erakutzi guran, 8tik. Gaudiokoak. Zazpira. Hor txapagainekoa, ondo murua Diegon da. Eskuin Sotamanoz De La Fuentek eraman, muruaren aukera ezker gantzua indarrean. Jaso zabaletik, hanka biziak ditu De La Fuentek. Txokoan moztu gure izan du Eskuzak, behartu egin du De La Fuente, orain botera jarriko da murua. Ezker paret larregirekin, atera zaio pilota. Orain Eskuzaren aukera, bostetik pilota atzeratu. Ondo, ia sortzean jarri du. Eskerra oso ondo, Bai, eta nik esango nuke gaurkoan behintzat hobeto ari dela jartzen. Eskerrarekin, eskuinarekin baina. Bai, gaur eskerraz oso ondo da. Hor da Eskuza. Eskerrez. Aurki ikusiko aldugu hau profesionaletan. Enrique, eharra, nola joan den pelotaren bila. Murua, Esker Sotamanoz, txokotik txokora luze jokatu du, engainatu egin du De La Fuente, 7-1, tanto derra, ondo amaitu du Ander Muruak. Bai, murua ondo da. Ba, Eskuzan ipentot urte bi barru ikusiko profesionaletan. Apur bat, suerte txarren bat espadeko, eta oin lesinon bat eukit, urte betek elditxe egiten badau, orduan ez gara, baina apur bat injar, apur bat hartzen badaut, ikesten badaut, ikesteko sasoin da, injar hartzeko sasoin dau. Beraz, garbantzo batzuian, gimnasiora joan da aurki profesionaletara. Bueno, bortxe da, sake egiteko gertu. Ander Murua 7-1, gorriak aurretik. Eskuinez pilota atzeratu, 6an jarri da ondo. De La Fuente, gero horre Eskuin Sotamanoz sartu da, zer egiten duen Eskuzak, pilota atzean jarri du bizi gainera. Bederatzitik ondo Laskoz, eskerra, libre duela erakutziz. Ezker gantzua indarrean Muruak behartu egin du De La Fuente, Murua pilotaren bila pasatzen utzi du, atzelaia utzi dio, ona zen, pilota atzeratu, atzelaia lanetan ondo De La Fuente. Defentsan ari da, nabarmentzen De La Fuente. Ondo ari da, lan hona egiten defentsan. Hor da orain, Eskuza, pilota atzeratuz. Eskerrez Laskoz, jaso egin du, Muruak zer egiten duen, txokoan deja da, engainatu egin du De La Fuente. 8-1 dominatzen ari dira gorriak eta gainera amaitzen, eta horren ondorioa da, markaioak erakusten diguna, 8-1. Nagusi dira gorriak, Enrique. Bai, gaur oin arti behintzet nagusi dira. Bueno, uste dut atxeen hartu behar dutela, Gorriek hortzik ikusten ari gara errepikapena, Murua zuk esan duzu, minartuta egon dela, baina inspiratuta, etorriarekin. Entrenatu etor da. Bai. Zarriten hain beste denporan geldi onda urte izeri ez da, ezeten kurizozu, gaur behintzat gogotzu urten du. Eta seguruenik gehiago notatuko da, horre, taintoa amaitzerakoan, eta hor zehatz ibiltzerako horretan, ez? Horre zietz da gogotzu, azarta egiten du peloti, ez da golpi bota eta jota, veloziade barik eta zerien. Bueno, hortxe, lau pilotariak atxeen hartzen, ultraoska bat hartu, elkarrekin berba egin, batzuk buruarekin baietz, irabazten doazenak, eta beste eiek, buruarekin ezetz. Arpai tristetxu bestiek. Bai. Konseku zerremon alde ditzela, batzu hemon edo besti hemon, urdina ize konseku momitzezun hor. Aldamen haiten da biz, eta ala ere ezin. Ezin, ja. Jarraitzeko ez, ez amore emateko esan behar ez. Bueno, lau pilotariak itzuli dira kantxara, 8-1, irabazten ari dira Ander Murua eta Arkaitz Eskuza. Aingeru De La Fuente eta Jon Laskozen kontra. Bueno. Hortxe. Endo eta marrero, gerbekin ere irabaztelik. Bueno.
Beraz, opari edarrarekin joan behar da etxera. Joan zen astean zeure aparte zinen egon, Enrique. Bueno, hortxe da. Errestoan ondo De La Fuente. Ezker gantxoa De La Fuente gorain erasolako, eskuza zabalean, De La Fuente indarrean jokatzen alegin da, estu behar den moduan bolearekin asmatu, eta orain lanak lasko zentzat, eskerrez eraman, murua botera jarriko da hirugarren kuadroan, txokoan luze, eskerrez, altuera eman gura izan dio, bere buruari denpora emateko, baina zuzenean goiko koltsoira bederatzi eta bat. De La Fuente gure dau, pelotan eitxeko badau, behi ezin jau. Aukera gutxi. Aukera gutxi. Dominio egin da benzai da, eta ezin jau. Beti pelota txarra defenditzen barrez, horretan ondo biti gatxara. Ikustako berei jokatzeko daula goguaz da sasoiko. Bai. Baina... Ez da, bilatzua partidu txarra iten, baina... Eusterekin nahikoa ez. Bai. Hor da Ander Murua, sakera. Hau ere zitala, eskerrez ondo bildu du Laskozek. Pilotaren bila doa, esker gantxoa Muruak indarrean, zabaletik jaso egin du. De La Fuentek eskerrez orain pilota atzeratu, eskuzak. Bederatzean eskerrez eraman Laskozek, Muruak esker gantxoa. Boleaz De La Fuentek, ero estira alkarra ondo ulertu gorriak, dominatzera pasatzeko aukera urdinentzat, atzelari lanetan Murua. De La Fuentek bipaleta efektuarekin oso arroegia, zuzenean kanpora arriskatu beharra, lehen aukera izango zuen eta presio horrek behartuta bakale egin du 10 eta bat. Bat etorri bera, tanto itxibe, gatxadata. Norbere bere burua presionatu egiten du, badaki hori dela momentua eta asmatu egin behar dela eta horrela jokatzea zaila da. Aukeri torrizako ezkuza logo harrapo da belako, entreteni dut onda eta Muruak itxizan pelotara berandu junda. Emateko modukoa zen, Bai, emateko moduko zen, bai, ez da, beren lo, zaten jako horri. Bai, hori ere ikasi egin behar da, adi egin behar da, pelotaria, atzelaria batez ere, aurrelariaren keinuak eta ezagutu egin behar ditu eta beti prest egon behar da. Zake egiteko gertu, Murua eskerrez ondo oraingoan Laskoz, Murua botera 3an, pilota atzeratuz, frontizaren erdia baliatuz, 8tik, ondo Laskoz. Eskusa, 5 erdian, pilota 7an jarri du Laskoz. Nahiko egin du eramatearekin, orain pilotaren bila Laskoz bera. Nekea ere apurban abari zaio ja Laskozi, ez du lehen ezala gozatzen, eskerrez jaso, esker gantxoa Muruak, pilota zabalean bildu egin du De La Fuentek, eskerrez Murua pilota atzeratuz, Laskozentzat aukera, 5 erdian pilota atzeratu du, eskerrez Murua zabaletik, Laskoz, zer egiten duen eskusak, eskerrez, ondo moldatu da, Enrique esan bezala eskerretik eskerrera bikain, orain eskuiz Sotamanoz Murua pilota atzeratu duran, bolea ona, De La Fuenterena ondo defentsan Murua, Laskozentzat aukera, lautik pilota atzeratu, pilota kada ona da, aire sartuko da Murua, ezin jaso, bigarren tanto urdinentzat, ondo landutakoa, tanto ona jokatu dute, eta merezitako tantoa lortu dute, 2 eta 10. Bai, oingo tanto den be lan asko inge, da Murua eta Murua, bueno, bat entregu, berrezen dut entregu da pelota etortxe hitze tantu du, bai da, ez. Bai, batzuk errezantzean amaitzen dute tanto eta beste batzuk sekulako lanak behar dituzte. Horrek kolpearen ondorioak dira horrek. Kolpea daukazunean bizitza errezagoa da pilotan, Bai, velozidade gaizen mototzak nien. Hori da. Bueno, zapkea egiteko gertu, Aingeru De La Fuente, eskerparetaren bila, eskusa errestoan, De La Fuentek pasatzen utzi du, Laskoz, 5etik, ondo gozatutako pilotaka da, 8 erditik eskerrez ondo, bikain esango nukenik eskusa, zabaletik Laskoz, eskerrez berriz ere eskusa, pilotaren bila De La Fuente pasatzen utzi du, lautik, eskerparetaren bila, hor txarto nertu du eskusak, eta azkenean, lehenengo aurrera egiteko imintzu egin du, gero atzera azkenean pilota kainera etorri zaio, 3 eta 10. Bai, lehenengo aurrera inamen pozu egizkin jautu, gero atzera itxeko denporeik ez da, bueno. Zalantza egin du, aurrera joan edo ez, eta azkenean pilota kainera etorri zaio. Bueno, 3 eta 10 urtxe ari gara ikusten, Laskozen pilotaka da, eskerparetaren bila, ez da zer nahi zuen egin, aurrera joan da, airez. Aidez hartu. Leku txarrera zi joan baina ez? Bai, leku txarrera, pelota txarra hartuko ba nahi
Bueno, bortxe da, sakea bebetik bikain errestoan, oso ondo, sakea bikaina zen, eta esker sotamano ere errestoan ona izan da, baina goiko koltsuela. Oso ondo batutza, da errezara goiko txapada bota dago. Bai, sakea bebetik egindakoa, sekulako violentziarekin egindakoa izan da, 4-10. Bueno, urdinak ere ez daudela amore mateko, Enrique. Ez. Nola sartu duen hor eskerrezkoa muruak, eta hain ondo sartu du pilota, eskuan, gora goan zaiola. Aingeru de la Fuente. Sakera. Hor da. Saki, Bai, baina luzegi. Erreza nire boti eta... Bai. Ondo joaten da sakera, de la Fuente, gorputzarekin da... Ondo gertute de la Fuente, Ez dako honek... Sasoia itzela. Bueno, bortxe da, Aingeru. Sake egiteko gertu. Bigarren sake izango da 4-10, oraindik ere gorriak aurretik. Arrestoan, eutzi, nahiko egin du, eskuzak. Ja, bostean zer egiten duen La Fuentek, luze jokatu gure izan du, orain erasora pasatzeko aukera, eskuin sotamanoa. Eskuzak zeitik pilota jaso. Txokoan utzi du orain De La Fuentek. Ondo murua defentsan, eskuinez orain pilota atzeratu Laskozek, eskuin sotamanoz muruak, Laskoz, lautik, pilota atzeratuz, sortzian eskuza, ondo altuera emanez bere pilotakadari. Eskuzarentzat aukera orain, lauterdian, eskuinez, dominatzera pasatzeko aukera, bederatzean Laskoz eskerrez, ondo. Eskerrez sartu da hor, eskerrairez murua, orain eskuinez, defentsan, botera. De La Fuente tikitak aurrelaien artean, azkenean De La Fuente katzera jokatzea erabaki du. Seiterdian, Laskoz. Goiko losak baliatuz pilota atzeratuz. Eskuinez eskuza. Zazpian, Laskoz. Eskuza. Txokoan utzi du eskerrez De La Fuente. Gor kontrasoan deja da efektuarekin luze. Txokoan luze muruak, azkenean De La Fuentek eskerrez ezin, 11-4. Enrique. Ez dugu bueltek hartzen, ez dut zeukere egin moten dana da zirogaztera, dana da goguekin baina ezin jabe. Injarkeza dugu gorrotzen aldetik beste tipino. Bueno, pilota aldaketa. Saskian gustoko aukeratu eta euren pilotarekin jarraituko dute lehiatzen gorriek. Alde handi aldago piloten artean, gaurkoan. Ez dugu, alde handiko pilotek iztu. Bueno, bortxe da, sakia egiteko gertu, Ander murua. Bai hartu, eskuinez, zabalera naita. Ondo, bikain errestoan Laskoz. 6an, eskuza. Seiterdian, Laskoz. Justun, libre da. Baina barruan. Eskuzak pilota atzeratu, orain murua sartuko da, ez du gozatu, nahi duen egiteko aukera De La Fuente, txokoan luze jokatu du, ez du asmatu, tanto amaitzerako hortuan. Eskerrez oran zazpetik Laskozek, eskuza, zeitik. Pilota atzeratuz, pilotakada ona. Bederatzean Laskoz. Hau ere larri, baina barruan, hau ere. Eskuza, eskuin sotamano zer, De La Fuentek pilota atzeratu, zazpian, eskuza. Atzerak ekarri dute, baina jaso egin du, De La Fuente pasatzen utzi du, Laskoz. Purban motz geratu zaio pilota. Orain beste aukera izango du lauan, pilota eskuinez atzeratu, sortzian eskuzak jaso. De La Fuente, gora, azkenean ematera joan da eta eskerparetan gora ies egin dio pilotak Aingeru De La Fuenteri. Emon bebe hitza, baina esker gormi jo dut egoitza. Bai, apurua behartu ingura zuen eskuza, baina bere pilotaka da, ez da ona izan. 12-4. 8 tantoko errenta, orain arteko errentarik handiena, 10 batekoan 9 tantoko izan da. Momentu zeroso gorriak. Baina partida errezik ez dute, tanto bakoitza orain... Ez egin jain bier, Bai. Etorrit eskuko mina zego etorrit eta irabazteko modunez, Ez. Etorri fundamentua zogatzen dira. Urdinak lanerako daude,
Bai. Ander Muruaren sakea eskuin sotamano sartuko da. Horre apur bat behan. Sartu du besoa eskua De La Fuentek eta ies egin dio 13-4. Bueno, beste sake bat gorrientzat. Bederatzetan duko errenta, orain ere. Markaioan aldea handia dago, baina, bueno, tanto lehiatuak ere ari gara ikusten, Bai, tanto lehiatu gehin bat. Markagailu partiduen alde handitxe. Bai, hausteko arriskuarekin. Bai. Bueno, bortxe da Murua, sakean. Ezkerrez hartuko da Laskoz. Jaso, botera jarriko da Murua. Iruta erdian, pilota atzeratu. Estu behar den moduan gozatu, Laskoz, bosterritik. Eskuin sotaman osorain Murua. Kosiikin jau Murua, pelotia haide eta harrapetan da modun zartzen da. Frontoi gozearekin, ez da? Pilota gozearekin. Gozearekin, pelota gozeaz. Hori gauza hundia da. Bueno, pilota atzeratu egin du Muruak. Batzutan hori gertatzen da ez, lesio batetik bueltan, gozea handia izaten da, baina enkantzatzea eta falta izaten da, eta kosta egiten da zieran. Bai, gero enkantzatzeto. Bai, ondo asmatzen ari da, bai. Ia zazpitik, Laskozek eraman, eskuin sotamanoz Zabalera, Zabalegi, eskuin sotamanera, barkamena, eskatu dio eskusari, akaso atzela ere entzatea, proposagoa zelako, bueno, 5-13. 5-13, bueno, apur bat bizitu di, apur bat itxartu di lezalekin. Bueno, honen saskira joko dute, pilota aldaketa etorriko da, eta urdinek ere, partidan sartzea nahi izango dute, horre, bueno, nik ez nuke izango txarto sartu denik ere Murua. Eskuin sotamanoz eta pelota ondo jo, baina... Buena inbalau, normala. Bai, hori da. Malaina nien beti atxekizu gizan. Hori da, bai. Bueno, barkamena eskatu di batzela jari, baina, bueno, ez da, barkamena eskatzeko modukoa zen. Atxeen hartzen hor, lau pilotariak. Gorriek ez dute, agindu premiarik momentuz behintzat, eta urdinak, bai, horre laguntzailea badute, botilleroa badute. Dana bigotxua. Bai. Botilleroak laguntzen du, baina mirarik ez du egiten, Ez. Bueno, gorriak itzuli dira. Kantxara eta bai pilota aldaketa. Urdinek eskatu dutena. Bueno, 5-13. Neurketa zidenetik, 28 minutu. Alde handia hasieratik hartu dute, pentsa, 6-8 aurreratu dira gorriak, gero 10-1. 11-4 eta orain 5-13. Zera, sake egiteko gertu. De La Fuente sakea da, 10-etik, ezin, horre... Pixo hondi hartu du pilotak 10. kuadroan eta eskerrez ezin jaso eskusak. Bai, 10 kuadroan eskerraz... Mirairik ezin da egin. Ez, horteka. 6-13. Bueno, De La Fuente sakea egiteko gertu. Irurtzungo pilota eskolakoak, biak gaurkoan De La Fuente eta Laskoz. Eskuinez esker paretaren bila, eskerrez hartuko da. Txokoan luze jokatu du De La Fuentek ondo, orain pasatzen utzi du, pilota atzeratu Laskozek, bolea sartuko da eskuza ondo, txokoan deja da De La Fuentek, eskerrez Muruak atzeratu, zazpian Laskozek jaso. Urdinek tanto amaitu gura izan dute, baina ez dut asmatu eta gero galanta eman dio, nola sartu duen gerrian, nola gozatu duen, haze bizitasuna eman dioen bere pilotakadari eskusak, baina goiko txapa jodu, 7-13. Txapa justo godu, lehalan da guzti garra batera bien, Ikusgarria izan da pilotakada, pelotaz ikusgarria. Bizi jotakoa, eta... Hori baten joten da gana gurrun jolik, Bai, hori ikasten ez dena da, hori ez da ikasten, hori berezkoa da. Nio, jarra izan da, Horra sakean, hori bai, ez du balio izan, tantoa urdin, 7-13. Eskusa errestoan, bolea zorain, De La Fuente erasora. Eskerrez Muruak jaso, Laskozentzat aukera, motz geratu zaio. Jasotzearekin nahikoa, eskusa eskerrez, lautik pilota atzeratuz.
Zazpitardian Laskoz, eskuinez bizi. Zazpian berriz ere eskusa. Ja, Laskoz ez egiten duen zeiterditik. Eta atzeratu. Eskusak, eskuinez. Estu behar den moduan gozatu. Laskoz, murua pilotaren bila doa, eskerrez hartu da. Behartu egin du dela Fuente honek jaso zabaletik. Botera jarriko da Anderre murua. Airez defentsan dela Fuente orain eskerrez pilota atzeratu eskusak sortzitik. Laskozek jaso muruak. Txokoan luze jokatu gura izan du. Eskerrez dela Fuente murua pilotaren bila joango gote da. Bai, baina pasatzen utzi du. Eskatu egin dio atzelaria, pilotaka da ona Laskoze eskusak. Laskoz ondo eskerrarekin. Beste aukera on bat eskusarentzat. Dominatzen ari da, tanto honetan Laudioko atzelaria Arabarra, eskerrez pilota muruak atzeratu. Zazpitardian, Laskoz pilotaren bila murua, eskergantxoa ez du gurutzatu. Orain eskuitzotama sartuko da, motzean luze jokatu du, behartu egin du dela Fuente, baina hau ondo defentsan. Zabaletik bildu eskusak, Laskozentzat, motz geratu da, baina jaso murua, tantu gorra, Enrique. Eskerrez, pilota jaso egin du Laskozek, eman dio galanta, beste pilotak da bikain bat eskusak, erreboteko zulotik, botibole alde egin du da Laskoz ezin eraman, lehen esan duzu, bat egiten duenak bigarren egiteko aukera dauka eta baita egin ere, Baita egin beda, pelota zudarra izan da, Edarra, bikaina. Bizi hartuta. Ze brilloa daukan honek eskuin besoak. Brilloa dauka, pilota atera egiten zaio. Ba. Bueno. Amalau eta zazpi. Urdin ebentzin itxotze, Bai. Eroselan ez da betantik egiten. Irabazten du izan bentakiaz, baina ondo jokatzen da bizlako. Gorretzek oso partidu hona egiten da ez bizek. Bai, eta urdinak hemen den hartzeko jokatu egin behar. Hauek oparitu ez dute egiten. Lanerako daude eta... Eta bueno, momentu zatzetik, baina... Ez dira... Nafarroatik alperrik etorri hauek izerdia bota eta lanerako etorri dira. 14-7, Anderre muruak sake, erdietiko eskun Sotamanos dela Fuente, botera jarriko da murua. Eskuinez pilota atzeratu Laskoz. Zazpian, eskuinez esker paretaren bila. Ondorain eskusa. Eskerretik, eskerrera, asko guztetan eta hori, defendi dute bastartu ez, beti eskerra darra bai fronto erdireta ez, eskerretik eskerrerako. Bai, hori askotan ez da ikusten, Hor da Laskoz. Eskerrez murua, ez dio zer egin horren pilotari, zer egiten duen eskusak, ondorain gerria ondo sartu, mutila hundia da, baina ondo sartu du gerria. Zabalet... Da kendu peloti errez, kendu, horrela ez kendu peloti errez. Hor da eskusa, ala, orain ez dakit, mostu egin gura izan duen edo zer. Nik mostu pentsatu, behu eskapa bitzala pelotik. Zeitik, hori nekeza zen, mostu gure izan balu, nekeza zen, ies egin dakoa 8 eta 14. Bueno. Zeitantuko, errentagorriek, baina esan dugu, 10 eta bat aurreratu direla, eta azken partzela urdinen aldekoa da, Bai. Oin urdina biztantu gehiago egiten. Gorrezei amaitzi kosta ditak, Kosta, bai. Hor da, Ela Fuente sakea da, ona. Ondo, gerria sartuta eskuinez arrestuan eskusa. Laskoz, pilotaka da, ona. Pedatzean jarri du. Ondo eskusa. Zer egiten duen orain, eskerrez altuera emanez Laskoz. Eskusarentzat aukera, Zeitik. Ez du behar den moduan gozatu, ala ere 7 tardian jarri du pilota. Murua botera jarriko da orain. Orain aukera gutxiago du muruak, tanto amaitzeko, lehen partida ziren baino. Bai, oin gehiago kostutak. Eskusa, eskerrez dela Fuente, ea murua zer egiten duen, pilota atzeratu. Laskoz, ama, gelditu egin zaio, baina ondo moldatu da. Eskusa 7, pilotaka da ona, esker paretaren bila gainera. Eskerre darra dauka, libre Laskozek ere, luze jokatu du. Orain muruak, eskusarentzat aukera, pilotaka da bizia, gaina Zabalera etortzen diren hauek aiztuak dira, jasoko tedu, bikaina Laskozen eskuinka da, defentsan murua indarrean, eskerrez dela Fuentek jaso eta Zabalera naita, eskusa, pilotaka da gorrak indartzua joten gorriak eta defentsan bikain urdinak.
Eskusa, zeitik, pelota atzeratuz, eskerparetaren bila, eskuin Sotamanoz, De La Fuente, muru orain, eskerrez, aurrelaria behartu guran, Zabalera deja da, ezusten harrapatzen ahalegindu da, De La Fuente murua, eta ezusten harrapatu du, baina bere deja da, kontrakantxara. Ainaben posturan goitik, bezagain Zabalera lan dejadi ondo urtetako, Inorketzuen, espero? Inopez. Baina... Iti bezaile da, hola, azpitik dejadi Zabalera itik egin, goitik hartute Zabalera bota honino. Bai, jokaldia egiten ahalegindu da, ez usten harrapatu gaitu denok, baina ez zaio ondo atera. 15 eta 8. Murua eta eskusa irabazten. Partidun sartu dira, oino bentajan ditzu duke, bai, beste pare bat antu inezkero urdinek, 10 da 15. Bai. Bueno, hortxe da. Luze jokatu du muruak, eskuinez, De La Fuente, Eugiko pilotariak pilota Sotamanoz atzean jarri du. Hor da... Justu, bueno. Bai, eskusaren pilota gara Zabalean, baina barruan, beste aukera bat eskusarentzat, eskuinez. Eskergantxoaren bila joan da De La Fuente, baina ez, azkenean Laskozi utzi dio, Arbizuko pilotaria, Joseba Eskurdianen herri berekoa. Eskuinez Laskoz. Eskerrez, ezin jaso, zazpitardean eskerpaetan sartu zaio eskusari, baztertu egin zaio, eta azkenean beko koltsoira. 9 eta 15, Herrike. Batozela. Bai. Gorriek irabazi gura baldin badute, lanian jarraitu beharko dute. Lanian jarraitu tantu gamaitzen, oin ez da amaitzen lehenengo eta morun, tantuik? Ez, eta muruak pilota gutxiago du, eta kostatzen ari zaie, bai. Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu. De La Fuente. Eskuinez. Ondo orain errestoan eskusa baina nola amaitu den, nola joan den pilotaren bila eta txokoan hor bere gorputza aurrera botata eskerrez bizi-bizi txapa gainean, 10 eta 15, tanto bikaina Laskozek. Murua engainau, murua Zabalera zabilatu ondo eta zuru nitsi. Jarra izan da hortxe ikusten ari gara errepikapena, errestua bigarren kuadoran utzi du eskusak eta nola joan den pilotaren bila De La Fuente esaten ari zara jokatzeko dagoela eta honek era aukera duenen baliatu egin du, 10 eta 15. Partida aldatu egin da, Enrique, partida aldatu egin da. Partida aldatu egin da. Hor da beste tanto bai jokoan, Laskoz, pilota atzeratuz. Zortzian, eskusa. Laskoz, eskerrez, murua, eskergantxoa orain, Zabalera, De La Fuentek. Eskuinez, hor Sotamanoz ematera joan da, baina gorputzean pixka sartu egin zaio. Eta azkenean txapara. Buena y malo y tanto son, Txapagan justo eskapada izango zen, eta horritxek izaten dira honenak, txapagainekoak badira. Buena y malo, baitu besta bizen unundin. Horre, ematea gura zuen, aurkaria behartzeko, eta ez du behar den moduan gozatu. Eta txapara, 16 eta 10, arnaza gorrientzat, arnaza apur bat. Bai. Aldetxoa dute, baina joera apur bat aldatu egin da. Bai, apur bat pino gehiago. Lehenengotan dominio bitu zitu garbito, oin ezin jabetantu ikameitu. 16 eta 10, murua eta eskusa irabazten ari dira. Bueno, bortxe da Ander murua, sake egiteko gertu. Eta atzeratu egin du. Eskerrez Laskoz. Pilota atzean Laskozek. Gora, horre altuera ematen ahal egin du da. 8. kuadrotik eta pilotak gora, goiko koltsoira. Iez egin dio, 17 eta 10. Bueno, berriz ere zazpitantuko errenta. Urrinkunte duz da gatxada, bulta emoti, baina apur bat partidu beste itxura bat etaten dagoen. Lehenengotan asko garbitza dominitu da. Bai. Honen gehiago kostatzen zaie, baina egia da errenta handia dela eta horrekin jokatzea dagoela, ezta? Apur bat arrizketako horaz errentei horraz tranquilo.
Bueno, Ander Murua, Arrasateko aurrelaria, sake egiteko gertu. Bai hartu. Hortxe da. 17-10, esker paretetik ondo atera zaio Laskosi, eskerrez bikain. Ja, zer egiten duen orain Eskuzak, pilota atzeratu, beste bikain bat ale edarrak eskaintzen ari da, Eskuin benetan bizia dauka, eskerrez ere ondo moldatzen dela erakusten ari da. Bueno, horre pilotari proiektua dago. Bai, jemutil hondiz eta apur bat injar hartzen badau. Eskerrez, ezin, esker paetan sartu egin zaio orain Laskosi. 18-10. Bueno, berriz ere alde handia. Lana pilatzen akaso, Laskosi. Lana handia egin berri izan dut. Bai. Beti partiaren zate handi batean mentzat dominatuta egoten zarenean, beti pastan dugu, golbea. Partidu hasi eritzen bazan, sartuko zan atzetik eurrera, pesu bat atzera gain beste pelotazoa jokoan, bai aldemenetik sartu da, eta pesua egitxe erren da. Hori da, freskotasuna galduta, ez da? Bai, freskotasuna galduta. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu. Ander Murua, eskerrez. Pilota orain Eskuzak, goiko txapatik gertu, sortzian Laskoz. Eskerrez luze jokatu du Muruak. Laskoz pilota atzeratuz. Eskuza sortzitik, ondo, eskerrez, zer egiten duen De La Fuentek pilota gurutzatu. Eskerrez, zabalean zain zegoen Murua. Zeit erdian Laskoz, azpitik Eskuza. Hor da Eskuinez, Muruak, ondo, Sotamanoz La Fuente oin pilotaren bila doa. Pur bat, erritmo aldatu guran, tantoren erritmo aldatu guran De La Fuente. Laskoz, pilota atzeratu, Eskuzaz, azpita erdian, Eskuinez. Botera jarriko da lauan De La Fuente pilota sartu egin zaio. Nahiko egin du eramatearekin, Eskuzak pilota atzeratu. Sortzita erdian Laskoz. Orain Muruaren aukera, eskerrez pilota atzeratu, bost erdian, Laskoz, azpian Eskuza, eskerrez gurutzatu, La Fuentek ondo, Murua defentsan, Murua berriz ere pilotaren bila, utzi egin dio atzelariari, Eskuzak pilota atzeratu, altuera emanez, sortzita erdian Laskoz. Ondo, Murua zer egiten duen, eskerrez bipareta, bikaina, edarra izan da, Murua nola joan den pilotaren bila, eskerrez, bipareta efektuarekin, ezusten harrapatu gaitu denok, hortxe pilotaren bila joan da, eta bit erdian, esker Sotamanoz bipareta efektuarekin, txapelak entzeko moduko tanto egin du Ander Muruak. Pirola jota bazena, aurduko zaziko, ormabitxe ditzen dila ez zenken. Bai. Jota bazen olantzik eskerraz ormabitxek efektuaz, da harrebiltzen zoru, hori tanto eleganti da. Oso zaila da egite hori, oso zaila. Horretarako behar da, kalitate eta indarra eta dana behar da. Eskuen joten da momentu nontzin gana pelotiei. Hor postura nintzen kezulora dejadia, zein ormabitxek. Akaso markaioan emozio hondirik ez, baina ale edarrak eskaintzen ari dira, Ikusteko modukoak, Pelotazuk edarrak eta guztetako moduko partidua. Genti begiroten dana honek ingo du pelotan, ez da ingo zera, guztetako modukoak. Bai, batek gaur esango du. Bueno, nik Eskuza ikusi nuen, Zaldibarren, da hemendik urte batzutara akaso, Eibarko astelenan ikusiko du. Bueno, hortxe, Ander Murua berriz ere kantxan, beste 3 pilotariak urtrauzka bat hartzen. Bueno, hor momentu batean egon da, aldaketa, 10-15 jarri da neurketa, baina... Atzera jondia. Bai, atzera jondia, eta alde handia dago, markaioan. 19-10 alde handia da. Batez ere, aurkari baino gutxiago jotzen duzunean, gauzak aldatzeko aukera gutxiago dago. Partidu guztize defensan, ezerrin ezin jeiki hori, da partidu bazikanetik hori zaila da. Bai. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu.
Ander Murua. Da bai hartu du. Sotamanos de la Fuente, ondo, bikain. Bosterdian, eskuzaren eskapada, hoi etxedia txarrenak jaso de la Fuente, ganka dituela erakutiz. Orain beste aukera bat. Oin ez dugu aprobetxo. Bai, ez da ondo jarri. Lo, da, apurrata. Bai, ez da horre eskuza argi ibili. Azkenean txokoan, edarra de la Fuenteren jokaldia, bigarrenean Ander Muruak eta edarra nola amaitu duen txokoan, hilda utzi du pilota eskerrez de la Fuenteak, tanto polita, 11 eta 19. Da, gero ez dugu balitzu zen, Muruak bigarren botein erunde gero, bezala gormabitxo jutun. Bai, bizi-bizi atera zaio, Bai. Baina bigarrenean argi, Bigarrenean argi horre epaia bizibilida eta ondo ikusi du. Bai, jo, bigarren izan behin, garri. Ze ondo amaitu duen, de la Fuenteak, eskerrez txak, txokoan gozo, earra. Bere burua lurrea bota du bai. De la Fuente pelotan itxeko, esate ziren amarra bat jundien pelotan itxeko dugula eta itxeko goguaz da. Behin behitzen da, bai ezin jaute bazain otazu, betetzilek irebazik. Barruan daukan guztia ematen ari da eta kirolari bati hori eskatu behar zai, hortik aurrerakoa beste kontu bada. Hortik aurrerakoa zilik eskatu. Hori da. 11 eta 19. Sakia egiteko gertu, Aingeru de la Fuente. Hor da, eugiko aurrelaria. Eskerrez, esker Sotamanos bebean sartu du eskua. Ander Murua sakea zen, baina hor eskua sartzea ere. Ez da esku bitxorraz, ez da joan. Bai, min hartzeko jokaldia zen da. Ari sakia esku sartzeko, da gero gaina esku bitxorratzeko joto mozu bazkago. Ausardia behar da, hor eskua sartzeko. Ia ari zor, eskuzaren tzaterek aiztozi joan, hori sakea zen, baina... Bueno, ez du minik hartu bai eta gaitzerdi. Min hartuko bantzek eskua ere injetza bai, ez holan. Lezin izateko monuko izateko. 12 eta 19, de la Fuente beharriz ere bebetik, botera Murua, pilotaren bila doa, de la Fuente pasatzen utzi du, Laskosek atzeratu, orain leku saldatuta, antzelari aurrean eta aurrelari atzean, orain bakoitza bere lekura pilotaka bikaina Laskosek, boti boleaz ezin, eskuzak 13 eta 19, bakoitzak bere pilotarekin takadak egiten dituela. Bai. Bueno, orain ere, boti boleaz aleindu da eskuza, eta ezin ba pilota jaso. Danak ezin erun. Danak ezin, bestela akabo. Gente gustora joteko monu. Bai. Alde politak ikusten ari gara. Hor da sakia egiteko gertu. Aingeru de la Fuente. Harriz ere abiadura handia hartut eta pilotaren bila eskuinez. Sortzian, ondo bildu du eskergantxoa de la Fuente, Zabaletik Muruak, eskuin Sotamanoa txokoan de la Fuente, eskerrez ondo orain bai kantxa ondo kubritu du eskuzak, Muruak zer egiten duen, eskuin Sotamanos pilota atzen jarri du, zazpian Laskoz, zeit erditik eraman eskuzak orain eskerrez atzen Muruak, zazpian Laskoz, Muruarentzat aukera, txokoan luze jokatu du, efektuarekin, iritsi egin da de la Fuente, esker Sotamanos atzelaria behartu gura Muruak, eta baita lortu ere lauta erdian bolea sartu da Laskoz, baina ez zaio pilota eskuan ondo sartu, zuzenean kontrakantxara 20 eta 13. Bueno, alegin du da horre, Murua. Bai, alegin du da. Oina porrat atzera hoetotxoa defenditzen hasi dira. Garaipena ere gertu dute. Garaipena urranda. Bai, nola, itxiduen ukabia hor Muruak, tantu garantzitsua zen, 20 eta 13. Eta gustora arrasateko gaztea. Hor da Murua, sakia egiteko gertu, 20 eta 13. Pilota atzen jarri du, eskuin Sotamanos de la Fuente, esker gantxoa bizia, Murua jaso egin du de la Fuente, hankak erakusten ari den ase sasoia de la Fuenteek, gero esker paretan sartu egin zaio Muruari, pilota Laskosek atzeratu, sortzitik ezin eskuzak, bueno, azken txampa honetan hasiera baino gehiago galtzen ari da eskuza. Bai.
Destei, eskuti, baburuak eta kargau eskumia zein guztua da bilen ibestetatik igartzen. Berak eskatu du batxeen orain, Bera joan da hor xerlekura. Ez da hora bat gustora mutila. Eskuinez ematera joan da hor, sortzian, emateko mogukoa zuen. Bai, emateko mogukoa, ez da, zartako eskuen, goiko partia za jamoia zesatak ona jodaut eskapa ditza. Bueno, bai. Horrendik ere errenta polita dute, zeitantu. Bai, ondino. 34koan. 34. Errenta darra dut, ondino. Bai. Bueno. Haueneko hori bai, gorriek ez dute partia zerako irrifarra aurpegian, onja nekearen abari da, eta hortzik usten dugu murua eskusa animatzen, eta besteak urdinak konzentratuta. De la Fuente eta Laskoz. Hauek oraindik badute fedea. Horrek ez dauz, izteko ez dauz horrek oino espeantzatxu eroso, zer inoz pasetan dala eta... Bai. Bueno, hortxe lau pilotariak berriz ere kantxara. Animoak De la Fuenteek Laskozi. Errestorak hortxe ikusten duzue. Ander Murua, orain Arkaitz eskusa. Gure irudietan eta sake egiteko gertu. Aingeru De la Fuente. Sake eskerpaetaren bila ondo, atera zaio eskusari. De la Fuente lauan botera, txokoan luze moztu, eskusa eskuinez, pelota atzeratu duran, orain gehiago gari zaio kostatzen. Earra. Esker gantxoa, txokoan hilda utzi du De la Fuentek tanto bikaina. Aingeru De la Fuentek lortu duena 15 eta 20koa izan da. Txapela kentzeko moduko tantoa lortu du. Eugiko aurrelariak horre eskusa ez da kapaz izan kentzeko, eta irutik, nahiko urrutitik txokoan hilda utzi du. 15 eta 20, orain gorriek gehiago kostatzen zaio dominatzea, eta urdinak... Urdinak galduta duko lehikusi da animak. De la Fuente partida ona jokatzen ari da. Ba, De la Fuente ondo da pelota. Nez de partidu galdu, pelota ninja patxara zein ja. Hori da. Eta Laskoz bere ere, bai? Laskoz, bai, beri imoten da. Hori da. Bueno, bortxe da. Oraindik ez dela neurketa amaitu, oraindik ere... Borrokarako gertu. De la Fuente eta Laskoz. Hor da Eugiko aurrelaria, 20 urteko aurrelaria. Zake egin du, eskuin Sotamanoz Murua. Eskuin Sotamanoz De la Fuente orain txokoan Murua berak. Laskozek atzetik aurrako bidea egin du eta jaso. Zer egiten duen orain eskusak pilota atzeratu egin du. 8tik Laskozek eskerrez. Ondo, altuera emanez bere pilotakadari. 5tik eskusa orain bai ematen. 9 Laskoz. Eskuinez, ondo. Muruarentzat aukera esker gantxoa, Zabaletik De la Fuentek bildu eta behartu Murua. Orain De la Fuente berak izango du aukera, bipar eta efektuarekin. Murua zain zegoen, txokoan deja da, tikitak aurrelarien artean, azkenen De la Fuentek atzeratu, aire sartu da eskusa, De la Fuentek moztu, zain zegoen eskusa pilota atzeratu egin du, tantu gorra garrantzitsua da, tantu hau Enrique. Batez ere urdinentza da garrantzitsua. Eskerrez pilota atzeratu egin du Muruak, hor da zazpian. Eskusa txokoan utzi du berriz De la Fuentek igerri egin dio orain Muruak, baina entregatu egin du txokoan luze ez du asmatu hor. De la Fuentek aukera zuen, nahi zuen egiteko, baina ez du asmatu. 6an, Laskoz, iez egindakoa. 4an botera. Murua, eskuin Sotamanoz orain. Aurrera joan da, asko arriskatuz. Txokoan deja da luze De la Fuentek. Hor nahaztu egin da, Murua, momentu batean. Ez da izen sartzen moduko pelotia. Orain behartu egin du De la Fuente, De la Fuente ere defintxan lan ikaragarria egiten ari da. Eskusak pilota atzeratu 6an, Laskoz, Muruarentzat aukera. Ez du bihurritu orain, eskerrez De la Fuentek eraman. Murua pilota atzeratu gura, baina ezin. Laskoz, lau pilotariak ere nekatuta, tantu gogorra doa. 6an Laskoz, bolea sartuko da. De la Fuente, eskerrez bildu. Muruak, eskerrez Sotamanoz bipareta, oso nekatuta bigorriak. Utzi egin dio Muruak eskusari, nik uste dut aurrelariaren zela baina. Bai, Murua berabe kantzautu eta ez da kontu betu pasau iako peloti. Ai, 16 eta 20. 16 eta 20. Ondino partidu azkena... Tantu benetan gogorra,
eta bibikotek izan dute aurrez amaitzeko aukera, baina azkenerako nekearen ondorioz lortu dute Urdinek 16. tantoa. Gorreze pelelen kontan hartu da bentak handizet eskerrak, gorreze, ostantzeina, baina besti atoz apurka, atoz da. 6 eta 8 eta 10 eta bat egon da neurketa, Eta pentsatzen genuen aitaren batean, Bai, soila, bai, bitxo. baina 16 eta 20, une honetan. Pentsa, 10 eta bategotik, Urdinek lortu dute 15 eta 10ko partziala. Baina hemen hasierako lanak ere balio du. 16 eta 20, nekatuta lau pilotariak. Hasi jamaitu bida. Hori da. Ez du balio, bigarren zati honak egitea, lehenengoan txekolanak egiten ez badia. Bueno. Lau pilotariak berriz ere kantxara. Nekean abari da, partida gortu egin da. Ordu bete da, Bai. 56 minutu, neurketa zidenetik. De la Fuente eta Laskozek 16, Muruak eta Eskuzak 20. Hor da, bai hartzeko gertu. De la Fuente, eta egin du Eskuinez, Otamanoz, barruan da. Muruaren errestoa, orain 8tik Eskuza behartuta jaso nahi duen egiteko aukera De la Fuente, bipareta efektuarekin, bikaina, kanpora, barruan da, barruan. Edarra De la Fuenteren bipareta efektuarekin, abiatu da Murua, baina ezin eskua sartu ere egin, 17 eta 20. Efektuaz da zelako velozidaden urdinan pelotia, abiaduran urtetan da pelotiek. Bai. Barruan, barruan oso justuko, baina barruan argi. Karagarria bote eman duenean pelotak, efektu horrekin, eman da zijoan hori, eman da. Emon da. 17 eta 20. De la Fuente, Sotamanoz, Murua, orain Eskuin Sotamanoz pilota atzeratu, zazpian. Gorriak ere urduritzen hasiko ziren honezkero. Bai, gorrizepe ja pentsako, tozak pentsako. Eta orain eskerpaetan sartu zaio. Ontxe arnazea hartu gorrizepe. Ya lo creo, eskerpaetan Laskozi sartu zaio zeitardian, ezin jaso, beko koltsoira bere pilotaka da, 21 eta 17. Suerte txarra zeten da hori, holan partidu remontetan duenien horma sartute tantu galtzia. Gaiztotu zaio hor da. Bai, horren beste lan egin da gero, Baina pilota hau ere bada. Bueno, ordu betetzear neurketa honek. Goratu 10 eta bat, aurreratu direla Murua eta Eskuza, baina oraindik ez dela neurketa amaitu, partida amaitu eta irabazten doaz, baina lautantuko errentarekin baino ez. 21 eta 17, azken sakea egiteko gertu, Ander Murua. Hor da. Arrasateko pilotari gaztea, 20 urtekoa, sakea egiteko gertu. Sakea egin du, txalo artean, Eskuin Sotamanoz De la Fuentek, barruan da. Eskuza nahi duen egiteko aukera, bostetik. Ez du behar den moduan gozatu, ala eskerpaetan sartuko zaio. Sartzekoa zuen hor De la Fuentek, esker gantxoa indarrean Muruak, zabaletik jaso De la Fuentek, hortxe da orain, Eskuinez pilota atzeratu. Eskuzak pilotaka da hona da, eskerrez bikain Laskoz, pilotaren bila doa Murua, baina eskerpaetetik atera egin zaio eta ezin sartu. Eskapada azkenerako Laskozi luze egin zaio eta 59 minutuko lehiaren ostean garaipena gorrientzat, Enrique, azkar eta ondo hasi dira lehian, gorriak 10 eta 1 irabazten hasi dira, baina gerora gauzak aldatu egin dira, partidan sartu dira Urdinak eta susto bat emateko moduan ere egon dira, 17 eta 20 gerturatu direlako, eta azkenerako 22 eta 17 garaipena lortu dute gaurkoan Gerriko Gorriz aritu diren Ander Muruak eta Arkaitz Eskuzak. Ia protagonistaren bat gure ganatzeko moduan garen, hor ikusten dugu, bai, Eskuza, Arkaitz Eskuza bat hor gure gana. Bueno, ea zer kontatzen digun atzelari gazte pikainonek, Arkaitz,
Gabon eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, bikain hasi zarete, sekulako ziztuan erabili dituzue aurkariak, dominatzen 10 aurreratu zarete, bizkarra erakutziaz neurketa hasiera horretan, baina gerora kosta egin zaizue, 22 iristea. Bai, hasieran oso ondo ari ginen, murua sartzen asko eta pilotak niri usten jotzeko, baina azkenean pilotak bajatu egin direnean, erritmoa ere bajatu egin da eta fallo batzuk eta azkenean hor egon gara, oso parekatuta, azken arte. Golpez eta zuek gehiago zineten, baina egia da urdinak ere pelotariak direla, ez dutela amore ematen eta hauei irabaz egin behar zaiela, Bai, De La Fuentek ere bai asko asmatu du aurrean, atxelariak igual biok fallo desente egin ditugu, normalean baino gehiago, baina bai, jotzen eta gustora. Ez asko, baina bai, gustora bai. Bueno, Arkaitz, 17 urte baino ez dituzu, aurki 18 urte, baina, erakusten ari zara, doai oso onak dituzula, eskuina benetan bizia, ezkerrez ere ondo moldatzen zara, eta, pentsatzen dut, ilusoz gainezka egongo zarela, ez? Bai, gaur egia esan da, oso ondo ez naiz egon, baina, bai, oso gustora nabil jolasten, eta bai, ilusioz beterik zerbait egin aldugun. Olazar txapelketan, afizionatu mailan dauden onenetako batean ari zara, aurki beste nonbaiten ikusteko esperantzarekin edo nola da kontua? Momentu zau hemen ea irabazi aldugun eta gero ja ikusiko da zer gertatzen den. Zorionak eta segi gozatzen. Eskerrik asko. Hauetxek gaurko protagonista nagusietako baten esanak, Arkaitz Eskuzaren esanak hain zuzen ere eta gaurko jaialdia amaitu da. Lehen partidan, lauterdi barrukoan, garaipena eskuratu du Amianok eta bigarrenean Buruak eta Eskuzak lortu dute garaipena. Enrique, jaialdi polita ikusi dugu gaurkoan ere eta benetan ale politak eta hemen atzan ditugun pelotariek etorkizuna badutela erakutsi dute gaurkoan ere. Bai, gaur ikusi da pelotariek baduzela gora juteko moruku gero martxan dutzenak, aurrelarik bizek oso ondo, datzelarik Eskuza bentzet ikusi zako oso ondo da bilera eta gorputza edarra eta zozerrilik urte batzu barruko zen. Gaur 7. jardunaldia izan da, hurrengo astean 8. izango da eta zandakoak gaur Eskuza ikusi dugu, hurrengo astean beste doatxuren bat ikusiko dugu eta hain zuzen ere Olazar txapelketaren helburuetako bat horixe da, ez? Gazte honenak frontoian ikusteko aukera eskaintzea eta eurei ere azten jarraitzeko aukera ematea, ez? Bai, hori da helburu eta jente gaztien ipintien da datorren hastien beste partidu bi ona dauz. Ondo goi ez, gero festivala, ez da, izen honen eta ikudue, politxe bai. Gaur ere gozatu dugu pilotarekin, gaur ere gozatu dugu Gaztemaiako pilotarekin, gaurkoz kontatu beharrekoak kontatu dizkizuegu, hurrengo astean berriz ere hementxe izango gara, gusto baduzue, Olazar txapelketaren 8. jardunaldiarekin eta bien bitartean, segi pilotarekin gozatzen. Eskerrik asko horri izateagatik eta hurrengo arte, Gabon! Gabon!